nik neurtu egingo dut, eta zuen niri neurtu, nik tope 10 minutu edo egin behar dit. Kronometroa ekarri dut, baina ez dakit onde biliko dan. Bueno, zu lagundu, zu nirea kontrola. Mesedez. Bueno, arratsalde on edo arratsalde berandu on. Espaitakit oso ondo ze garaitan bizi garen ona hemen sartu eta olako foko egin eta ikuspegia eta denboraren sentipenare galtu egiten delago. Bueno, eskerrak eman nahi dizkizuet, bai bi erakunde antolatzaileen izenean, alde batetik Euskal Herriko Antzerkizaleen elkarteen izenean, eta beste aldetik Euskal Itzultzaile, Zuzentzaile eta Interpreten elkarteen izenean, Eiziaren izenean. Jardunaldi edo, bueno, elkarrekin pasa behar dugun tartetxo honen helburu nagusia zea da, hausnarketa txiki bat egitea, antzerkia edo literatura dramatikoa, hortze dagoelako koska, itzultzeak eta hura antzesteak zer dakarren. Orduan, dagokidana da neurri baten, lagun hauekin batera, Euskal Herrian izan diren zenbait esperientzaren gainean zerbait ezatea eta sarreratxua egitea. Sarrera alegindu naiz oso teorikoa ez izaten, baina ezinbestean bai badira gauza batzuk edo adartxo batzuk bentsat gai honek dituenak eta ondo ulertzeko zertaz ari garen literatura dramatikoa edo antzerkia edo antzeslanak itzultzea zertaz ari garen. Eta nik eskatzen dizuet, egingo dut gogoeta txiki bat, batzuek, teorilari batzuek esaten dioten itzulpen edo idazketa modu berezi bati, eta da sasi ahozkotasuna edo ahozkotasun aizuna. Eta ze esan nahi dute horrekin? Badiela genero batzuk ikusentzunezkoak ere badienak, esateko komikia edo argazki novela, eta antzerkia bera, eta horren antzeko genero batzuk izaera berezia dutena beste batzuen aldean. Zein da, printzipioz narratzailerik ez dutela izaten, eta gero, hoien ezaugarri nagusia dela, ahozkoa neurri baten berregitea edo bizimodun ematea berez literatura baino ez dena. Hau da, oso hurbil egon da ahozkotik, sormenezko eta gauza pentsatua eta literatura da, baina mozorrotua edo antzerkirako prestatua. Baina sasi ahozkotasunaz ari gara, eta hori kontu importantea da, zen ura itzultzeko orduan ere hor badira eduki batzuk ahozkoak balira bezala tratatu beharrenak eta itzuli behar dienak. Baditugu lehen esan dudan moduan narratzailerik ez da izaten, esaldia motzagoak dira, erlazioak esaldien artean izaten dira aditiboak, esan egozak metatu egiten dira, ez dira menpeko esaldi luzeak eta gramatika aldetik olako azterketa sakonak, hau da, esaldi bat beste baten barruan, gehiu izaten dira, edo kontrastez, edo metatuz, gehituz joatea, bokatibo ugariak erabiltzen dira, normala den moduan, oso hizkera dinamiko izaten da normalean, eta egitura deitikoak, hau da, deitzekoak eta asko erabiltzen dituztenak. Azken baten, ez dut gauza berriak esaten, baina bai nahi nuke zuek pentsatzea, ari garela fikzio baten gainean, baina fikzio horren muina da, ahozkotasuna ekartzea, edo ahozkoaren janzkera ekartzea letrara edo irudietara. Eta hortik salto egin behar genuke, hemen antzerkiaz dakien jendea badagoenez, gogoratu behar genuke Stanislavski ospetsuak berak esaten zuen antzeslana edo antzerki zuzendari azken baten dela orkesta zuzendari baten antzekua, ez? Beak aktoreak hartzen dituela, testua, eszenografia, argi batzuk, musikak eta horrekin obra bat sortzen duela. Nik hori urrunagora eman nahi dut, esateko azken baten, literatura dramatikoa edo antzeslana idatzita dagoena partitura badala. Eta musikaz dakizuen edo denok dakigun apurragatik, profesionalak ez bagara, bakigu partitura bat ez dagoela, ez da zuzendari berak musikari berberekin birritan jota hori ez dela inoiz berdin entzungo.
Eta askotan antzerkiaz eta antzerkitzuleaz hitz egiten dugunen ahaztu egiten zaigun kontua da eta oso kontu importante da. Azken baten askotan antzerkiari edo literatura dramatiko itzuliari eskatzen diogulako berez eduki ezin dezakeen gauza bat edo kontrakoa. Hau da, eskatzen diogu zurruntasuna, zurruna ezin izan daitekenean eta bestalde batetik ez dugu ikusten ze malgua den. Hau da, nik badakit esaterako antzerkizale askok Euskal Herrian benetan teatreroek askotan esate dutela euskaraz idazten diren antzerkiak edo euskaratzen diren testuak ez diela malguak, ez diela biziak, nik hori esango nieke haiek partitura bat daukatela, bai? Partitura hori nola jotzen duten zuzendariek eta antzesleek erabaki behar dutela. Eta hori gaur edukiko duzu horren adibide bat, naiz eta irakurria baino ez izan. Itzulpengintzaren gainean beti esan izan da 10 itzultzaile honek jatorrizko testu bera hartuta 10 itzulpen on, baina ez berdin egingo dituztela, elkarren ezberdinak eta denak onak. Eta 10 aktore, 10 antzesle honek testu bera hartuta 10 bertsio ezberdin eta denak on eta baliagarri egingo dituztela. Baina ez da ahaztu behar azken baten ari garela testu finkatu batetaz eduki literarioa daukana, baina bestalde batetik improvisatzeko bide handia ematen duena. Eta uste dut hori abantaila dela. Eta, bueno, ez nuke gehiegi luzatu nahi, ez dugulako ahaztu behar, beti esaten da itzulpengintza, itzultzea posible den aztertzen dutenean teorilariek beti esaten dute, muga poesia izaten dela. Hau da, badiela poema batzuk iaia itzultzen ezinezkoa dienak. Beste hainbeste gerta daiteke neurri baten, eta gero Xabik azalduko digu, antzezlanak poesiaz edo poesiaren janzkerarekin etortzen badira eginda. Baina egia da, ezintasun hori hain zuzen ere itzulpengintzak gainditzen duela. Itzulpengintza azken baten oso definizio horreza eman da, gauza bat baino ez dalako. Tresna mordo bat aukera ematen dutena ezinezko, berez ezinezko den gauza bat ahalbidetzeko. Erabateko bikaintasunetik urrun, baina bikaintasuna lortu nahi duena. Beti ere arazoaren gainean beti ebazten eta konpontzen. Antzerkira ekarrita, nik bakarrik eskatzen dizuet, Xabierrek hitz egin behar dugu Shakespearen gainean, askotan esaten dugu hemen itzulpenaz, klasikoak itzultzeaz eta bestelako antzeslanak, bueno, baina ezke esateako Shakespearen garaian aktorek, idazleek aktore ere baziren eta aktoreak idazle neurri baten eta testu guztia saiatu egiten ziren agertokiaren gainean. Baina nork esan dezake zelan jokatzen zen Shakespearen garaian, ze soinu, ze musika ateratzen zuen testu hark, eta ze musika, ze soinu ateratzen zuen hurrengo mendean, eta 18. mendean, eta 19. mendean, eta 20. mendearen hasieran, eta ze soinu dauka gaur 21. mendean. Esan nahi dut, askotan ahaztu egiten zaigula, badirela hor beste eduki batzuk. Ibsenen esaterako, Panpinen etxea edo Noraren obra ospetsu hori itzultzen dugunean, zer itzultzen ari da itzultzailea? Testua, kultura ere bai, keinuak ere bai, ze azken baten, eta horrekin amaituko dut, antzerkia polisemiotikoa da, oso hitz potoloa da, baina azken baten zer esan nahi du, antzeslan baten badirela kode mota ezberdinak. Itxaz gain badirela beste batzuk, eta horietako asko itzuli beharrekoa dira, eta denok badakigu ez dela gauza bera, zuek ikus dezakezu Shakespeare bat, hemen euskaraz egina Euskal Herrian, obra berbera ikus dezakezu gaztelaniaz demagun Almagron, eta beste gauza bat ikusiko duzue, Frantzian, frantsesezko bertsioan, Inglaterran bertan, Globen edo beste toki baten, eta beti ikusiko duzue gauza ezberdin bat. Hor kultura ere badelako, eta ikusleak ere neurri baten hartzaileak itzuli beharra izaten dalako. Ibsenen edo Shakespearen isilune bat ez delako berdina euskaraz, ez delako berdina gaztelaniaz, hizkuntza bakoitzak bere ritmoa badu, keinuak egiteko beste ritmo bat ere badu, isiluneak egiteko eta bar eta bar. Azken baten zer daukagu literatura dramatiko edo antzerkia itzultzen dugunean, behar bada ez poesia bezain zaila den kontu bat, baina bai oso eduki
alde askotarikoa edo nahi baduzue poliedrikoa, aspaldi honetan halako modan dagoen gauza bat. Eta ez dugu ahaztu behar, eta horrekin bai amaituko dela nire partea, gainera literatura ere badala, hau da, antzerkia edo literatura dramatikoa itzultzen duen itzultzaileak, normalean beti esaten da itzultzailea Ugazababiren morroia edo neskamea dela. Ugazababietako bat zein da jatorrizko egilea eta horri zor zaion begirunea. Beste bat irakurlea, bai, eta horri zor dion begirunea eta bestea bezain handia bentsat bada. Baina zer pasatzen da literatura dramatikoa itzultzen dugunean? Orduan gauzak korapilatzuago bihurtzen diela. Azken baten, testu dramatiko bat paperean argitaratzen denean horrek bi rezepzio mota, bi hartzaile mota izaten ditu, liburu moduan irakur daiteke banaka, bakarka bakoitzak, baina gero badu beste harrera bat, jende aurrekoa. Eta orduan hor sortzen da beste ugazaba mota bat, eta zein da antzerki zuzendaria edo lan ura dramatizatu, dramaturgiaz jantzi behar duen pertsona. Eta azken baten zer daukagu oso indar harreman korapilatzua gauza bat antzestu behar denean, eta benetan testua, Juliak ero horretaz hitz egin behar dugu hain zuzen ere, testua agertokira eraman aurretik partiturekin gertatzen den moduan hainbat saiakuntza behar dituena. Ez dakit inoiz ikusi duzuen orkesta batek nola egiten dituen saioak, saio nagusira heldu arte, biolinak hasten di alde batetik, kontrabasoak beren aldetik, metala beste alde batetik eta perkusioak ere bakoitzak beren aldetik eta azken baten gero danak alkartu egiten dira eta hasten dira saioak egiten, baina lehenengoa normalean inoiz ez da ondo ateratzen. Beste pasatzen da testu itzuliekin. Beraz, horrekin amaituko nuke, hau da, baditu beste alde teoriko batzuk, baina nik zailtasun horietako batzuk aipatu nahi izan ditut, zailtasun izateaz gain badirelako ere abantaila. Ezan nahi dut, zuzendariek edo antzesleek ikusten badute begi aurrean edo esku artean daukaten testu hura partitura dela eta horrek onartzen dituela hainbat jotzeko modu, nik uste dut askatasun handiagoa izango dutela antzesteko orduan, baina itzultzaileak ere izango duela bide zabalago bat horri ekiteko. Eta horretaz, ondo ezagutzen dituzue, Xabier Mendiguren, Zabi Paia eta Julia Marin, eurak dira eskarmentu bat dutenak literatura dramatikoa da antzerkia euskarara ekartzen, eta haietako batek egingo digu euren ikuspegitik ze bizi izan duten testu horiek itzultzen, eta zorionez gero aukera izango duzue testu horietako batzuen irakurraldiaz gozatzeko orduan. Besterik gabe, Xabier Mendigureni emango diot hitza. Bueno, arratsaldeon, eskerrak ematetik hasi behar dut, lehenengo gonbidapena luzatu didalako, Carlosek, Eiziek, Eazek, dene batera. Harritu nintzen pixka bat, nik aspaldian teatro gutxi itzuli dut, ikusi bai, aldudan guztietan, baina izan nuen bolada bat, buruko min bat baino gehiago eman zidana teatroa, antzerkia, euskaratzeak. Eta nire esperientzia personal horren azalpen labur bat egingo dizuet, eta pixka bat hortik atera dituena ondorio batzuk. Sarrera maizukiru egindu Carlosek eta askoz gehiago erasterik ez dago. Nire esperientzia mugatu bat, baina urte batzuetakoa, izango da beraz azalduko dizuetana. Banituen gauza batzu prestatua begiz harrapatzeko, baina ahoz izan beharko du. Hor ez dago ere aldaketa handiegirik hor. Bueno, lehenengo esango dizuet, nire bizitzan, garai jakin batean, 1980 urtean, ni Algortan bizi nintzen eta Donostiara etorri eta itzultzaile eskola bat sortzeko agindu hartu nuen. Euskaltzaindiaren aldetik Juan San Martinek zehatzago esateko. Eta, bueno, hasi nintzen hori antolatzen, eta orduan lehenengo esperientzia itzulpena, aurretik itzulpenak egiten dituen, hizkuntza desberdinetatik euskarara eta gaztelaniara. Hor guk eskolan irakasle talde bat antolatu genuen eta ikasgai batzuk ere diseinatu edo nolabait pentsatu genituen. Eta hor, elkarrizketak, antzerki testu modukoak ere bai, novela zatiak eta beste gauza asko. Itzultzen genituen, praktika egiten. Nolabait hizkuntza teknikoa eta hizkuntza literarioaren arteko
polo horiek lantzen genituen, era guztietako testuak itzultzeko preste egon behar zuelako itzultzaileak. Eta hori izan zen lehenengo bolada, eta horretaz pixka gero zehatzago hitz egingo dizuet. Bigarren bolada bat izan nuen, handik urte pare batera, eta hori hain zuzen Antzerti elkartea edo teatro taldea sortu zanean izan zen. Antzerti berez aldizkari bazen, bere gerra horretik sortua, eta hainbat teatro argitaratu zuen eta bar, hor batez ere buru Labaien izan zen, Labaien, eta Labaien gaurko gure Ramonen aita, uste dut, Antonio Maria Labaien. Bueno, antzerti izen horrekin eskola, antzerki eskola bat sortu zen, handik gutxira, eta hor bolada berri bat hasi zen. Alde batetik antzerkiak itzultzekoa, eta beste alde batetik antzerkiak egitekoa, jende aurrean ematekoa. Hori izan zen niri bete-betean egokitu zitzaidan bolada. Garai hartan, itzultzaile eskolako zuzendari izateaz aparte, EITB-ek hemen, Prinkalean, hemendik metro gutxitara, sortu zuen eskola bat. Hor Biobideren gidaritzapean, hainbat pertsona bildu ginen, etorkizunean, esatari bezala eta bikoizketako langile eta aktore bezala lan egingo zuten pertsona prestatzeko. Eta bitxi xamarra zen, geuk ez genekien gauza askori buruz irakatze behar izan genien beste. Baina, bueno, borondate hona dagoenean, gauzak nundik edo handik antolatzen dira eta kanpotarren laguntzarekin hori bideratu genuen. Niri hor gertatu zitzaidan, beste gauza batzuen artean, antzerki obra batzuk itzuli behar izatea. Gogoan dut, lehenengo uste dut, italieratik Goldoniren Arlekino bi nagusiren zerbitzari izan zela. Eta inguru hortan, itzulen dituen beste labos bat. Dario Foren izuaren aurpegia, gero ikusi dut ere Juliak itzuli zuela bere beste zenbait obra, nahiko maitea izan dugu Dario Fo. Hemen, Anuilen Antigona, Strindbergen Heriodantza, eta ni neuk ez nuen itzule, baina zerbait parte hartu nuen Euripidesen Emakume Troiarrak, edo Las Troianas, obra horretan. Hau izan zen bigarren bolada. Hau bete-betean izan zen. Testuak hartu, euskaratu eta aktoreekin, lehen Carlosek esaten zuen, hartu eman horretan, nolabait ondu testuak eta taularatu edo holtzaratu. Hau izan zen bigarren bolada. Eta hortik aurrera xeago, hor parean zu, iskat aurrera xeago, eskola hori Fibize izeneko erakunde bihurtu zen, eta bikoizketaren ardura hartu zuen. Eta hor izan nuen Shakespearen obra mordoska bat edo bentsat ozen ardi bat bai, itzuli beharra gero ETB-ek emateko. BBCk egindako ekoizpen bazan, oso ongi egina, oso Shakespearen emate atsegin bazan, baina muga bat du horrek ere, ez da berdin oholtza batean ematea, edota telebistako lehiatilatik obra hori gizarteari zuzentzea. Eta hori izan zen hirugarren bolada. Horri nola aurre egin eta nola itzulpen horiek egin eta hor gainera bikoizketaren auzia zegoen. Etzen kontua testua libreki itzultzea, nahi izan baizik gero horrek agertu behar zuen denbora jakin batean telebistan. Eta hori egitea izan zen ere lanetako bat. Hiru bolada hauetan izan dut esperientzia itzulpenarekin eta antzerki itzulpenarekin eta biztan dago hemen lehen Carlosek aipatu dituen hainbat gauza bete-betean bizi izan dituen. Udan pixka bat azalduko dizuen lehenengo momentutik zein izan den hartu emana. Guk martuteneko itzultzaile eskolan, eskola horrek 10 bat urte eskas iraun zuen, baina asteburuetako ikastaro eta urte desberdinetan hainbat jende prestatu zuen, maila bateraino, itzultzaile izateko. Asko bazeto zen jakinaren gainean aurretik, horretan ibilitako pertsona zirelako, lehenengo urteetan, da gero pertsona ez hain prestatuak, baina ikasteko prestutasuna zutenak eta aurrera joan zirenak. Eta bueno, hasiera hartan, autonomia erkidegoan hasi zirenean itzultzaileen eskaerak leku guztietatik, eskola horrek laguntza bat eman zuen. Gero Gasteizen sortu zen IBAPek ere bere eskola sortu zuen, gero masterrak etorri ziren, eta hor poliki-poliki
hortik sortu zen EIZIE, elkartea, eta baita zenez aldizkaria eta literatura universala ere, nolabait giro hortatik sortu zen, da pentsamentuaren klasikoak ere bai. Beraz hor, mugimendu baten hasiera izan zen. Guk eskolan era askotako ariketak egiten genituen, eta bat izaten zen hartu testu bat, jatorrezko testu bat, gaztelaniaz batzuetan, gehienetan, o ingelesez bai, zenbaiten hori egiteko gai ziren artean, eta itzulpenak egiten genituen euskarara, alde batera zein bestera. Eta orduan hor, batez ere egiten genuen ariketa semantikoa, izaten zen, sintasiazkoa eta estilistikazkoa. Egiten genuen, testu hori nola esan daiteke euskaraz hitz desberdinekin, esamolde desberdinekin, esaldia luzetuz, laburtuz, eta bar. Hori laborategi moduko bazen, tailer moduko bazen, eta hizkuntzaren ezagutza funtsean lantzia izaten zen horren helburua. Horren helburua etzen, inondik inora gero pertsona batzuen aurrean obra bat ematea. Baina bai hizkuntza bera ondo aztertzea, bere mekanismo guztiek aurrean jartzea, eta aukerak egiten, eta bizkorra aukerak egiten ikastea itzultzaileak behar du ere bizkortasun mental bat, gauzak epe baten barruan egin nahi baditu. Hor liburu bat argitaratu genuen, Euskal Itzulpenen Antologia, Josu Zabaletak egin zuen bilduma hori, eta 50 bat egileren testu zatiak bildu genituen gero erabiltzeko itzulpenak egiten. Horrezaz aparte, testu hauetaz baino pixka bat hurbilago itzulpenetik zegoen Bibliako pasarteak eta bar, eleberri zatiak eta bar. Bibliaren itzulpenean esaten zuten adituek, Biblia itzuli behar zela entzune izateko. Ez isilian irakurtzeko bakarrik, baita entzune izateko ere elizetan eta bar. Eta horrek izan behar zituela ezaugarri batzuk edozein testuket zituena. Eta horra hasi ginean hurbiltzen nolabait itzulpenera. Entzuna belarriz jasoa izateko testu batek izan behar dituen ezaugarria kontuan hartzea. Orain bigarren topaketara noa. Hau da, antzerti sortzean zer gertatu zen. Aipatu dizkizuez autoreak, Goldoni, Dario Fo, Noel Streamer eta beste batzuk. Hemen gertatu zen itzulpena egin eta aurrean aktore batzuk zeudela. Aktore horiek batzuk euskaldun zaharra ziren, batzuk erdi alfabetatuak, gutxi alfabetatuak, bakarren bat hobeto xeago, eta bat zeuden euskara ikasten hasi berria ziren euskaldun berriak. Orduan kontzertua bai eman zitekeen, baina oso jotzaile bereziekin. Batzuk zeukaten kutsu bat, bestea beste bat, eta askotan nik testua itzulita ematen nienean ikustenean hauan trabatu egite zitzaiela. Orduan, pentsatzen nuen beste esaldi bat, beste aditz bat, batez ere aditz, subjuntiboko aditzak eta holakoak trabatzen zitzaizkin denetan. Orduan, beste zeo zer, asmatu egin behar, beti erreztasunak ematen, eta hola. Hori zehantzan ezinbesteko gauza da, bestela ikusten nuen, sekuletzutela egingo gauza hola entzungarri bat. Hori izan zen lehenengo esperientzia. Nik pentsan ezagen itzultzaile bezala, baina nik ere lezio edarrak hartzen dituen, ze askotan esaten nuen. Hau zehatzagoa da, baina asko zokerragoa da esateko, orduan zerbait egokiagoa. Orduan beti ibili behar nuen, testuen nola gozatzen eta bar. Eta azkenean helburua nola komediak ziren gehienak, Goldonirenak eta beste batzuk ez, baina parre eragiteko ziren, parre eragiterik ez dago, ez badauka grazia pixka bat esaten denak, eta hitz jokoak eta lakoak. Esperientzia izan zen, itzultzaileak pentsa dezake gauza bat, baina gero aktoreak nola esaten duen ikusitakoan, askotan aldaketak egin behar dira. Eta hortarako aukera izan nuen, beraiekin egoten intzanan, entseguetan, eta beraiekin hitz egin, eta askotan aktorek buruz ikasten zituzten asko ulertu gabe esaten ari zirena, eta hori erantzematen zen. Gauza bat ulertzen ez denean, naiz eta esan, eta batzuk nahi kondo esaten zuten, naiz eta ez oso ulertu. Esperientzia hau izan nuen, baina holax esan antzerki orduan, etorkizuneko antzerkia lantzeko bide hori zegoen, Eusko Jaurlaritzaren laguntzaz, eta Eta hor, aldizkari hortan bertan, antzerti izeneko aldizkari hortan, argitaratzen zituzten gero Shakespearen bibiziko obraren testuak izango zirenak. Hau da, libretoa, nola bai esateko. Esaten zidaten, itzuli izazu obra hau, jatorrizkoaren arabera, gero hartuko dute zure obra hori eta egokituko dute telebistako programan emateko. Orduan nik hor guztira 6 obra itzuli nituen. Itzaziz dira, As You Like It, hori zeu nahi duzunez, Amodio Neke Galduak, Enrique Zortzigarrena, Julio Cesar, Neurriari Neurriez eta Richard Bigarren. Obra hauek, obra
batzuk ez dira oso entzunak, baina obra importantea dira, Shakespearen danak bezala. Alderdi hortatik, lan puska bat izan nuen, hauek egiten hasi aurretik lehendik zer zegoen begiratu nuen. Eta hor topo egin nuen, batzuekin, aurreko batzuekin. Topo egin nuen, Amezaga eta Arbingenekin, Larrako Etxeatar Beditarekin, Saltan, Argentina, bere obra guztiak itzuli zituenarekin, banan itzuli zituen Shakespearen obra guztiak. Eta topo egin nuen ere, beste batekin edo besterekin. Gehien bat, obra horietan ikusi nuen gure gandik urrun xamar gertatzen zirela euskera motaren gatik eta itzulpen irizpideen gatik ere bai. Nik testu hartatik zerbait aprobetxagarri ikusten nuen, baina testua bere testutasunean nekez eman zitekeen baliagarri bezala. Orduan, ikusten nuen, atera behar nituela beste nubaitetik itzulpen horiek. Orduan, hor, alde batetik Seibizen, aipatu duen enpresa horretan, egiten ziren dokumentalak, marrazki bizidunak eta film dramatikoak itzuli. Eta bikoiztu. Bikoizteak eskatzen zuen, testu bat itzultzea, jatorrizko hizkuntzatik, ingelesetik gehienak, eta gero horiek doitu egiten ziren, eta aktoreak horiek esan egin behar zituen, dramatizatu egin behar zituen, ahotsez behintzat, ez keinuekin eta baizik, irudia ematen zuen, banda batek. Hor, bistan dago, errezenak ahotsean egiten ziren dokumentala ziren. Testua itzultzen zen eta grabatzen zen eta horretzegoen problemarik. Bigarren tartekoak, marrazki bizidunak, ez ziren hain zailak, baina tartean zeuden. Eta zailena ziren beti elkarrizketa dramatikoak. Bistan dago, elkarrizketak itzuli behar ziren eta gero luze laburrean etenak eta marrazki egin behar ziren espainkariak egokitu, eta horrek zailtasun bat. Eta askotan nik egindako itzulpen hura, pikutara joaten zen, ez zetorrelako bat labial edo espainkari esatzen zena behar zen tokian, eta luze laburra ere ez zetorrelako bat, eta beraz hor, halako entsegu gogor bat egiten zuen gero, bikoiztera pasatzeko. Hau izan zen esperientzia, eta nik esan dezakedana da, lan honetan, testu batzuk aurretik ateratzea, segurasko entzuten zegoenaren lagungarri izan zela. Etxean Shakespearen obra hori euskaraz entzun zuenak, aurretik baldin bat zuen testu bat, segurasko lagundu zion ulertzen, aurretik irakurrita edo parezpar irakurrita. Baina dozein modutara ere, Shakespearen testu hori euskarara itzultzeak, zailtasun nabarmena zeukan, gaurko gure euskaldunarentzat. Eta zergatik, ez bakarri testua trinkoa zelako, euskara bera egiten ari ginelako, eta oraindik geu ere ez geundelako oso ziur zeratako euskara eskaini behar genuen. Eta prozesu horretan gaude gaur ere, gaur pauso gehiago eman ditugu, aurrerapen gehiago egin ditugu, eta zorionez gaur erosoago sentitzen gara, baina urteak behar dira olako hizkuntza estandarizatze prozesu baterako. Orduan hori ez geneukan, eta horregatik aurreko testuak oso zaila gertatzen zitzaizkiko. Ekarri nuen konparatzeko hemen gauzatxo bat, baina hori paperean ezin da ondo eman, hain zuzen dira 3 berzio gauza berarenak, eta horiek edozeinik egin ditzake begiratu berzioak, eta ze diferentzia sortzen dira batetik bestera. Hemen dago Juan Garziak egin duen azkeneko Hamleten berzioaren zati bat, eta aurretik egin zituzten beste 2 berzio. Baina bueno, hori utzi alde batera, eta zer ikasi dudan laburbilduko dizuet. Ezinbestekoa zaigu aurrera joateko aurrekoen ezagutze eta kritika. Gure artean izan dira aresti, bezalakoak, gauza bat esan zutenak 72an, 74an aldatu zutenak, konturatu zirelako praktikan gauzak ez zirela hasieran pentsatu bezala, Salvador Garamendiak ekarpen importante egin zuen, Atxagak ere egin zuen bere NHI, Nazional Herriko Iraultzailearekin, teatrorekin, atorekin batera lan egitearen garrantzia ezinbestekotza daukat. Doinua etenak eta prosodia zaindu beharra dago, hizkuntza hori gabe ez da ezer. Esateko eta entzuteko testuak izan behar dutela, dudarik ez. Eta ez du testu, itzulpenak ez du izan behar zurruna. Esangarria eta ulergarri izan behar du. Beraz, irakurgarritasuna eta antzezgarritasuna bere baitan izan behar ditu. Nik uste dut itzulpenak azken urteotan nabarmen aberestu duela antzerkia, eta euskara bere ere bai, beste itzulpen literarioekin batera, eta hori, hortan eskerroneko izan behar dugu. Eta hau dena, nik uste dut oro har, komunikabideen erdia ahozkotasunean kokaturi dagoela. Azken urteetan euskara mota bat egiten ari gara, ahozkotasun improvisatutik idatzizkora tarte batean komunikabideetako testuei esker eta bar.
eta horrek gero eta erraztasun gehiago ematen digu testu zailagoak ere ulertu ahal izateko, eta beraz ari gara alfabetatzen lan prozesu importante bat. Eta besterik ez, bi artikulu ikusi ditut azken aldean oso interesgarriak, bata berrian martxoaren 26an gai honi buruz, oso interesgarria iruditu zait, laburpen on bat, eta elearazin ikusi dut ere itzultzaile Amintzo Julia Marini egindako elkarrizketa bat, eta iruditzen zait oso baliagarria dela, norbaitek begiratu nahi baditu testu hauek, ni erabat ados nago esaten diren gauzakin, zer iruditzen zait bizitako gauza direla. Eta besterik ez, eskarrik asko entzuteagatik, eta sentitzen du gehiago eta patxada gehiagorekin ezin esan izate. Zaila da 15 minututan, hainbeste urtetako historia kontatzea. Eskerrik asko, Xabier, gero, aukera izango duzue galderaren bat edo egiteko, eta pentsatzen dut bat baino gehiago izango duzuela. Segituan, Xabi Paiak adieraziko digu, berak bintzat, hala eskatu genion hasieran kontraste moduko bat egiteko bi egile oso denboran eta egituraz ere oso muturreko gerta daitezkenak, eta horren gainean ze esperientzia izan duen berak, beraz? Bueno, bai, 15 minutotan Xabier etzaio bizitzak abitzen, eta kaso nik 10 errez emango dizkiot, hasieran eskarmentu handikoak garela esandakoan, bi hauen ondoan eskarmentua zeinek izan dezaken, nik neukez behintzat, 1980an nien nintzen bizi, eta 80an berak aldegin zuenean algortatik, bandik pare bat urteraan jaio nintzen ni, akaso erroldan Xabier bat behar zuten, eta ez dakit nik bere utxunea behar bezala beteko ote nuen. Bai ez errezan baino lehen, esan nik garbi utzi nahi dudana da, nik itzulpena eta antzerkia oso maite ditu dela, eta oso gertu izan ditu dela beti. Itzulpena, akaso algortan jaio nintzelako, gurasoek euskaraz ez dakitelako, edo herri honen ezaugarri soziolinguistikoengatik, baina beti zubilanean bizi izan naiz eta gustura bizi ere hizkuntzen arteko zubilan horretan. Eta antzerkia amak emandako zaletasuna da. Gure ama antzeslea izan zen, hain zuzen ere, adibidez, duela ez asko joan den ekainean deskubritu nuen Bernardo Atxagak edo orduko Joseba Irazuk Bilbon deskubritu zuenean antzerkiaren mugimendu ura, nik esan nionean gure ama zeintzen, harrituta gelditu nintzen, jakitean gure ama ezagutu egiten zuela, gure ama Kelarre taldean, da Irrintzi taldean, da Luis Mari Iturri eta hainbat antzesle eta zuzendari eta barrekin ibili zelako. Utzi behar izan zuen ura, baina antzerki zaletasuna inoiz ez du galdu, oraindik ere bizirik dauka eta berarekin egonezkero etengabe kontatzen ditu, bere pasadizoak, bere obrak, eta horregatik nik umeumetatik Stanislavski zein den oso garbi izan dut. 15 urterekin 3 seme alaboi Por qué el trampolín del actor William Laytonen liburu oparitu zigun, edo Grotowskiren sindromea zer den ere azaltzen zigun, kaso barruan zeukan gogo hori ala azaldu nahi zuelako. Eta hortik iristen naiz ni, karrera amaitu berritan, hau da, Xabierrek historia kontatu du asko, baina ni horri eta gerokoa naiz, hain zuzen ere itzulpengintza eta interpretazioko lizentziaturako lehenengo promozioko ikaslea naiz, 2004an lizentziatu nintzen, eta 4. mailan bazen ikasgai bat itzulpen literarioa, eta bazegoen aukera 10 orrialde aurkezteko itzulpen batean, eta aldi berean literatura unibertsaleko sarira edo sarian aurkezten ziren horietako bat itzultzeko. Eta nik Tennessee Williamsen Streetcar Named Desire asko maite nuen hain zuzen ere, jakingo duzuenez, antzerkian hain zuzen ere oso obra berezia delako, eta orduan gure amak ezinbestean bai telebistan filma ikusarazi eta obra irakurrarazi zigun, eta horrekin saiatu nintzen, unibertsitatean ez dakit, oraindik gogoan dut emaitza kaso ez zela izan nik espero nuena, baina kontua da, hor dagoen Arantzazu Roiok dituzti dela irailean esateko epaimahaiak erabakizuela neuk itzultzea. Lana, niretzat sekulako izan zen, baina gogoan dut hitzaurrean idatzi nuela 2 irakasle gogoan nituela bereziki, Mikel Garmendia, alde batetik, Mikel Garmendiak beti, oraindik segitzen du irakasle, eta beti izan delako segi, ekin, egin, bai, benga, itzuli, saiatu, eta Bego Montorio. Eta Bego Montorio zen kontuz, 10 orrialde itzultzea gauza bat da, baina gero lana osorik itzuli beharra dago. Eta hala izan zen.
Eta orduan Tennessee Williamsen itzulpenean nik gogoratzen dut izan dituen beldur handienak izan zirela bereziki zubilan horretan New Orleanseko errealitate ura nola transmititzen zen ona. Nik beti esan dut, niri gustatuko litzaidakela liburuarekin batera ematea ikusleek izan zuten obra ikusi bitartean, izan zuten elektrokardiograma eta encefalograma ematea. Izugarri gustatuko litzaidake hori. Nik hori kopiatu nahiko nukelako. Nik nahiko nuke nire itzulpenak hori lortzea. Eta ez hitz baten gora beran zer lortzen den, baizik eta hori obra ikusi eta halaxe lortzea. Eta orduan gogoan dut, orduan sentitu nituela lehenengoz euskararen ertzak oso garbi. Enekielako New Orleanseko portuan lanean ari zirenak Euskal Herrian ika aritu beharrote ziren, edo ez, hori ze Euskal Herritarako itzultzen ari nintzen, ze euskaratarako hainbeste zalantza izan dituen horretan, eta horri gehitu behar zaizkio jadanik aipatu diren irakurgarritasun edo esangarritasuna, berez nik ala nahiago izaten dut, eta jokagarritasuna edo antzezgarritasuna ematen du literatura itzultzeagatik hori ez dugula kontuan hartu behar. Eta niri gogoan dut neukan sentsazioa zela kolakaoaren sobretxo horiek direla antzerkiaren itzulpenak. Antzerki itzulpen bat kolakao sobretxo bat dela iruditzen zait. Dena barruan dago, prest, eta zuk horrela utzi behar duzu gainera. Etortzen denean ireki, esnea gehitu, eta nahi duen hori izan dezan. Eta orduan, gauza asko aurre ikusi behar dituzu, eta gero gainera ematen du inork ez duela zapore bera lortuko, ez? Azken batean bakoitzak bere ikuspegi hori izango duela. Baina aldi berean ere izan nuen hori esangarritasun, antzezgarritasuna, baina euskararen ertz horietan deskubritu nuen beste bat, eta azkenean etengabe jotzen nuen egia da teorikoen gana. Bai, batez ere iruditzen zait Susan Basnet dela honetan gehien ikertu duen pertsona edo eta oso oinarri argiak dituena, eta bere gana jotzen nuen, baina baita ere komunikazioko adituen gana. Izan ere, antzerkiaren itzulpena ez da bakarrik antzerkia, ez da bakarrik itzulpena, literatura ere bada, eta nik garbi esaten dut, eta horretan gainera aldarrikatu egiten dut. Gauza bat da, gure itzulpena ikusi beharrez izatea. Ez da dila antzeman itzulpena delik, ados. Baina itzultzaileak existitu egiten gara, berdin. Literatura sistema edo polisistemako parte gara. Gustatu zeinez, liburuak ez dira nahi gabe itzultzen. Badakit, jende askok ala nahiko duela, edo ez dakit zer pentsatuko duen, baina tamalez existitu egiten gara. Eta nik itzultzailea izan nahi dut. Eta ez itzultzailea idazle edo itzultzailea, ez, ni itzultzailea naiz. Eta hori garbi utzita, sentitu nuen beste kontuetako bat zen, komunikazioan dagoen beste elementu bat dela indexikalitatea. Hitzek indize batzuetara eramaten gaituzte, edo nolabait esateko argia saltzeko kontestua hitz bat entzuten dugu eta horrek erreferentzia batzuk ematen dizkigu. Eta orduan itzulpena egiten denean, horiek guztiak kontuan izan beharra dago. Enaiz hartu ere egingo, bikoizketan aritu behar denean, euskalkiek ze harreman edo zer egin izan dezaketen. Edo adibidez, nik Patxo Telleriari Ipaz pelikula egokitzen, euskarara egokitzen lagundu nianean, ondo gogoan dut, alegina zela, batez ere bilbotartzea, euskara bilbotarraren kutsua izatea, eta gero kastina erabat gipuzkoarra zen. Orduan, hori suposatzen dut Juliak asko hobeto azalduko duela. Zuk ideia batzuk dituzu buruan, baina gero segun zein etortzen den, ez da akaso esangarritasuna, da agian orkesta horretan ez dagoela instrumentu hori. Zuk partitura prestatu duzu, tromboia ere egon dadin, baina gero ez dago tromboirik. Eta orduan hori berriro ere beste egokitzapen lan bat izango da. Nik batetik bestera, Tennessee Williamsetik eta Calderón de la Barcara ikusten dudan aldea izugarria da. Azken batean Tennesseerekin planteatu nezakeen, esaldi hau moztu egingo dut, esangarriagoa izan dadin, edo hau bestela erabiliko dut, orain oso ondo gogoan dut, edo asko gustatzen zait Isabel Etxeberriak
egiten duen ikerketa eta batez ere plazaratu duena Asun Aiarberen omenezko liburuan non azaltzen duen itzulpenetan euskaraz idatzitako jatorrizko obretan baino askoz leku, gai, materia gehiago dauden. Eta benetan gomendatzen dizuet, euskal literaturan oroar alkondarak izango dira liozkoak eta franelaskoak adibidez. Eta itzulpenetan ordea daude itzulpenetatik datozen guztiak. Itzultzaileok ezin dugulako aldatu materiala eta jarri denei atorra gauzak errazagoak izango direlakoan. Eta aberastasun hori nik ondo gogoan dut batez ere Tennesseerekin adibidez eskailera. Eskaileraren zenbat tokitan egon daiteke persona bat, ingelesez pila bat tokitan. Eta euskaraz hori ikusi eta garatu eta ikasi behar azken batean izugarri egin zitzaidan, edota kortina adibidez. Gogoratzen dut, gela erdian kortina bat zegoela eta nik obra eskerrak ikusi nuen, ze hasieren ezatuen, zema kortina daude hemen. Ze gela klase dau. Eta hori ezinbestekoa da. Hortik Calderonera mundu bat. Calderonekin egin nuen erabaki handiena izan zen neurriari egokitzea, eta batez ere hori esaten izuen moduan elektrokardiograma eta hori bilatzen nuen. Esaten nuen Calderon gaztelaniaz ikusten duenak, euskaraz ez dut uste inoiz ikusiko dugunik, ez dut uste benetan garbi esaten dut, produktore batek dirua inbertituko duenik horretan, ze sentitzen du? Nola jasotzen du informazio hori? Gauzak esangarri daude, esangarri nahita jarrita daude, ala ez. Ze Calderonen bigarren ekitaldiko lehenengo azalpena da okerrezpanago 30 lerroko galdera bat. 30 lerroko kontakizun bat. Eta dena da subordinatu eta nik esaten nuen, eta nik orain etorri behar dute euskararen esangarritasunaren izenean Calderonek hemen egin duen lan izugarria apurtzera? Ez. Eta saiatuko naiz hori mantentzen. Egia da azken batean testuaren funtzioa bilatu behar dugula. Niri ala iruditzen zait. Ikusi behar dugu testua kasuan zea adierazten duen, eta nik ze esango dizuet, niretzat Calderonek errimatua eta neurtua behar zuen. Ez niretzat bakarrik, egia dau ez dudala kontatu, baina aurkitu ditut, ez obra osorik, baina Calderonen zenbait pasarte itzultzen saiatu zirenak, edo aleginak egin zituztenak, eta horietako bat da Claudio de Otaegi adibidez. Aztertu nuen bere garaian, pentsatu nuelako hasieran obra itzultzea euskal neurrietara egokituta. Azken batean, dezima euskal belarrirako ez da zaila, 8 silabako egitura duelako, errima jokoa, gutxi gora bera etzai guain urruna egiten, eta gero ere ez dugu ahaztu behar euskaldun gehienok, edo euskaldun denok normalean beste hizkuntza bat ere ezagutzen dugula, eta horren erreferentzialtasuna badugula. Baina gogoratzen dut adibidez, Calderonen 10 edo 10 ezagun hori Sueña el rico en su riqueza, lan horretan, bain zuzen ere Claudio de Otaegi alegin duzen, bertso moldera jartzen, eta kantagarria da gainera. Amets egiten du aberatzak, dituen ondasunetan, kezka gehiago eskaintzen dion, aberastasun haietan, eta bertsotara egokitu zuen. Nik neuk enuen hori egoki ikusi iruditu zitzaidan traizio latza ez egitea, baina gure tradiziora inbeste ekartzea gehiegi izango zela. Eta azken batean, batetik eta besterakoan egia da biak direla lan literarioak eta niri bereziki hori eskatu didatela. Hortik aparte, egia da nik oholtzarako batez ere umeen antzerkiak itzuli izan ditu dela, Teatro Paraíso konpainiak egin dituen azkenengo 4 lanak umeentzat bintzat nik itzuli izan ditut, eta hori beste mundu bat da. Egia da beste zerbait dela, aukera baldin baduzu jatorrizko obraren sortzailearekin hitz egiteko zer esanik ez, aktorei ahoan zer kabitzen zaien ikusteko ere, ze askotan ematen du itzultzaileak egin duela lana gaizki, baina nik aukera izan dudanean aktore batzuekin lan egiteko eta ikusi dudanean adibidez txistukariak ahoskatzeko gaitasun handiegirik ez zutela, argi esaten dizuet ez dudala dudarik izan, baina jauzi jartzen zuen tokian erori jartzeko eta txistukari batzuk bidetik kentzeko. Nik azken batean eta amaitzeko horixe bera esango nuke, antzerkiaren itzulpena iruditzen zait dagoen eta traidoreena.
itzultzailea traidorea baldin bada, berez, bai, iruditzen zait antzerkia itzultzen duen aktorea dela, bertsoak itzultzen alegintzen den itzultzailea bezala, traidoreena, eta dudarik gabe, traizioa izan dadila, lana jasoko duten horien mesedetan. Eta aski eta sobera. Eskerrik asko, Zabi. Eta, bueno, hain azkena Julia izango dugu. Juliari eskatu genio nahi zuzen ere beste gauza bat eta hitz egiteko. Askotan itzuli bai, baina antzesteko itzultzen dena eta askotan liburu moduan ere argitaratzen ez den literatura dramatiko itzuli horretaz hor eskarmentu handia duelako, eta besterik gabe, Julia? Arratsaldean. Bai, egia da, nik antzerkirako itzuli dudan guztia izan da konpainiek eskatuta, eta orduan gero liburu formatuan eta ez dago ezer, eta bide batez aprobetxatzen dut esateko hola taularako egiten diren lan asko eta asko bildu gabe dauzkagula, eta pena ikaragarria dela hor dokumentazio aldetik eta egin beharko genuke proiekturen bat lan hori guztiak ondo jasota gelditzeko. Orduan, konpainiak deitzen dit itzulpena egiteko, batzuetan izaten da euskera hutsean taularatuko dena, beste batzuetan bi bertsioak, gaztelaniaz eta euskeraz. Orduan nik lana jasotzen dudanean, etxean hasten naiz, eta beti dakit, egingo dudan lana izango dela bakarrik hasi bat, besterik ez, zirriborro bat izango dela, gero oholtza gainera eramaten danean, talde lanean edo beste buelta asko eman beharko zaizkiola, eta orduan nahiko ezerosoa da etxean ari zarenean hor testuarekin, zenbaterainoz, azken finean zure interpretazioa egiten ari zara testu horrena, jatorrizko testu horrena, eta zalantza pilo bat sortze zaizkizu, ez dakizu zuzendariak ze ideia daukan, ze planteamendu egin nahi duen eszenan, ez dakizu pertsonaiak zuk irudikatu egiten dituzu, baina gero beti zaude itxu-itxuan, jakin gabe oso ondo ze forma emango zaio horri. Hala ere, lan egin beharra daukazu eta ine egiten duzu. Niretzako esan dizuet, hasi bada, zirriborro bat, eta horregatik beti aldarrikatzen dut taldeko partaide bat izan beharra daukala itzultzaileak. Ze gaur egun ere, garai batean, asko erabiltzen formula hori, konpainietan eta bi bertsioak montatzen ziren, normalean diru laguntzak eta jasotzeko, eta beti egiten zen, obra prestatzen zen gaztelaniaz, entsaio guztiak eta gaztelaniaz egiten ziren, gero etortzen zen euskerazko bertsioa, hori ematen zen jainkoaren hitzat hartzen zen, eta aktorek egiten zuten lehendabiziko niretzako zirriborroa dana, hori hartu eta lehendabiziko ensaio egunerako buruz ikasita eraman behar zuten aktore guztiek, ezta? Eta horrela ibili gara urtetan, baino lehengo astean antzerki feria izan genuen eta ikusi ditugu, badadirela konpainiak oraindik ere horrela lan egiten dutenak, ez? Eta ze gertatzen da itzultzailea etxean ari da, ez dakiz oso ondo ze planteamendu egingo dan eszenan, eta zer gertatzen da aktoreak ikasten du testu hori buruz, saiatzen da zuzendariak ematen dizkion eta pauta jarraitzen eszenan, baina hor disoziazio bat sortzen da, aktoreak espresatu nahi du gauza bat gorputzarekin, emozioekin, eta hitzekin beste gauza bat esaten ari da, testu hori egokitu gabe dagoelako. Orduan, nik parte hartu izan dudan montaje guztietan, taldearen partaide izan naiz eta bi zeregin bete izan ditut, batetik zirribor hori, hasi hori edo denon artean, lehendabiziko irakurraldia egiten dan momentutik, hor ikusten duzu, nik lan egiten detenean etxean, ahots gora demora guztian ari naiz irakurtzen, eta etxean balekotzat ematen ditudan esaldi asko, gero esertzezea aktore talde batekin, eta entzuten dezunez, ez du funtzionatzen. Eta gero ja entsaioak eta hasten direnean, aktoreak hasten dira gorpuzten eta konturatzea saldi askok ez dutela balio. Gero eszenan ere jokuak, entsaioetan eta jokuak etengabe sortzen dira. Eta nik uste dut oso beharrezkoa dela pertsonaren bat egotea prozesu osoan hitza zaintzeko entsaioetan eta sortzen diren jolasei eta hitz egokia jarri.
Eta hori, bueno, balio dezala gogoetarako, normalean ez dugu horrela lan egiten. Eta gero hemen ere aipatu da, aktoreek esan behar dutela testua, eta aktore mota asko dago, badaude euskaldun zaharrak, euskaldun erdiberriak, euskeraz ez dakitenak ere, badira, ausartzen direnak euskerazko lanak egiten. Orduan, hor ere ez da inor egoten aktoreari laguntzeko, ez? Gehienez ere egiten da, ematen zaio obra, esaten zaio buruz ikasteko, eta gero, badijoan noizean behin ensaiora, komisario bat, kontrolatzera ia ergatiboren bat janduen, edo esaldiren bat aldatu duen, eta hori aktorearentzat gogorra izaten da, hartzen du, normala iruditzen zait. Aktoreari nire ustez egin behar zaio lagundu prozesuan, eta itzultzaileak izan behar du taldekide. Eta denboraz nahiko larri gabiltza utziko nuke hemen, ia balio duen honek gogoetarako, eta gero gogori baldin badaukazu galderak eta egiteko aukera izango duzue. Eta orain irakurketakin, hasiko gara? Hiru irakurketa egingo ditugu. Bate Shakespearena, Cesar, bestea Xabi Paiarena eta bestea Arte. Bueno, hiru. Joango gara banan aurkezten. Oraingoan, Julio Cesar, William Shakespearena. Julio Cesar, William Shakespearen tragedia bada, 1500 da 89. urtean idatzia eta Xabier Mendiguren beria zartuk euskaratua 1985. Autoreak, Shakespearek, obra historiko honetan, Julio Cesar enperadore erromatarraren kontrako konspirazioaren berri ematen digu. Bruto da historiaren personaia nagusitako bat. Berak hilpaitzuen Cesar, senatari konspiratzaile talde batekin bat egin ondoren. Izan ere, errezeloa zuten, enperadoreak monarkia bihurtu nahi zuela erromatar errepublika. Behin tiranoa hil ondoren, denek espero zuten bake eta askatasun garaia biziko zutela. Baina Brutok, baimena ematen dio Marko Antoniori, Cesarren lagun leialari, hiletetan azken otoitza egiteko hildakoaren alde. Eta Marko Antoniok, bere oratorioa doainekin edo lortzen du herriaren emozioak manipulatu eta konspiratzaileen kontra altzaraztea. Ez dute nahiko ondo ezagutzen duzuela. Orain irakurriko dugun testua obraren 3. ekitaldiko 2. eskena da. Marko Antoniok diskursoa egiten du herriaren aurrean. Cesarren gorpua aurrean duela. Zuekin Marko Antonio eta hemendik herria. Adiskideak, erromatarrak, aberkideak, erne belarriak, Cesar ehortzera nator, ez goraipatzera. Gizonek egin duten gaitzak, iraun egiten du, hauekile eta gero ere. Ongia, sarritan, lurperaturik geratzen da, haren ezurrekin, alabedi Cesarrekin. Bruto leinargiak esan dizue, Cesar handi naia zela, hala izan bada akats larria izan da, eta larriki ordaindu behar izan du Cesarrek. Ona, Brutoren eta gainerakoen baimenarekin, zeren Bruto gizon jatorra baita, eta enparauak ere bai, denak dira jatorrak. Cesarren hiletetan hitz egitera nator. Bera adiskide izan dut, leial eta zintzoa. Baina Brutok dio, handi naia zela,
eta Bruto gizon jatorra da. Zesarrek gatibu asko ekarri zituen Erromara, zeinen erreskateek herrikutsak bete dituzten. Handinai itxurarik izan ote du Zesarrek honetan. Behartsuak arrenka astean, Zesarrek negar egiten zuen. Handinaikeriak ezpal gogorrago eskatuko luke. Hala ere, Brutok dio handinaia zela, eta Bruto gizon jatorra da. Denek ikusi zenuten nola Luperkaleetan 3 aldiz errege koroa eskaini nion, eta Zesarrek 3 aldiz baztertu zuen. Hori handinaikeria altzen. Hala ere, Brutok dio handinaia zela eta jakina gizon jatorra da. Enaizari hitz egiten Brutok esandakoa gezurtatzeko, baizik eta dakidana esateko nago hemen. Zuek denok maite izan duzuelen, eta ez arrazoirik gabe. Ze arrazoik eragozten dizu orduan negar egitea. Zentzua. Abere arrazoi gabe eta ies egin duzu, eta gizonek arrazoimena galdua dute. Barkaidazue, nire bihotza hemen dago, Zesarrekin atautean, eta itxaron beharra daukat nire gana dadin arte. Uste dut arrazoi handia duela dioen horretan. Gauzari ongi begiratzen badiozu, irain handia egin zaio Zesarri. Egin antzaio, jaunak? Beldur naiz, beronen lekuan ez ote den beste okerrago bat etorriko. Kontu egin aldiezue horren hitzei. Ez zuen hartu nahi errege koroa. Beraz, argi dago ez dela handinaia. Hori horrela bada, beste batzuek larrutik ordaindu beharko dute. Giztzajoa, begiak txingarra bezain gorriak ditu hainbeste negar eginda. Ez dago Erroman Antonio baino gizon nobleagorik. Begira, hitz egitera doa berriro. Atzo bertan, Zesarren hitza munduari aurre egiteko gauza zen. Orain hor datza, eta inor ez da hain gutxi, pero horri gurra egiteko bezain bat. Ai jaunok, zuen burubihotzak desordenu eta kolerara eragiteko asmoa izango banu, Bruto eta Kasiori irain egingo nieke. Eta izan ere denok dakizuenez, gizon jatorrak dira, ez diet irainik egingo. Aldiz, nahiago dut hildakoari irain egitea, neure buruari irain egitea, eta zuei, hain gizon jatorrei, irain egitea. Baina hemen badago pergamio bat. Baina barkatu ez dut irakurtzeko asmorik. Zesarren zigiluarekin beraren gelan aurkitu dut. Beraren azken nahia da. Bilauak, hilburuko hau entzute utxarekin, Zesarrilaren zauriei mun ematera joango lirateke, eta beren zapiak haren odol sakratuan bustitzera. Areago oraindik, beraren hile bat eskatuko lukete erlikiatzat, eta hiltzean beren hilburukoan aipatuko lukete. Ondorengoei ondarea aberatski sautziz. Hilburukoa entzun nahi dugu. Irakurtzazu, Marco Antonio. Hilburukoa! Zesarren hilburukoa entzun nahi dugu. Adiskide maiteok izan egonarria. Ez dut irakurri behar. Ez da komeni, jakin dezazuen nola maite zintuzten Zesarrek. Etzarete zur, etzarete harri, gizon baizik. Zesarren hilburuko entzuteak sutu eta zorarazi egingo zaituzte. Ongi dagozuek ez jakitea beraren oinordeko zaretela, ze jakingo bazenute, azze sortuko litzatekeen hartatik. Irakurri hilburukoa. Entzun egin nahi dugu. Antonio, hilburukoa irakurri egin behar degozu. Zesarren hilburukoa. Izango alduzue egonarririk. Itxaro nahi alduzue apur bat. Gehiegi esan dut hartaz hitz egitean. Zesar puñalestatu duten gizon jatorrei, irain egiteko beldurra dut. Beldur naiz. Urtikan traidoreak, ze gizon jator gero. Hilburukoa. Azken naia. Urtikan bilauak, asasinatzaileak. Hilburukoa, irakur hilburukoa. Orduan, hilburukoa irakurtzera behartuko nauzue. Bil zaitezte ba, biribilean, Zesarren gorpuaren inguruan eta utzidazu erakusten hilburukoa egin zuena. Jaitsi egin behar aldut. Baimena emango aldi dazue. Jaitsi, Bai, etzi. ematen diguzu baimena. Biribila, jarri inguruan. Aldendu atautetik, aldendu gorputik. Utzi
Utzi leku Antoniori, Antonio txit nobleari. Tira ez estutu hainbeste alde. Atzera egizle, leku. Egin leku. Malkorik baldin baduzue. Presta zaitezte orain isurtzeko. Zuek denok ezagutzen duzuen mantu hau. Gogoan dut nola jantzi zuen Zesarrek lehen da biziko aldiz. Udako inular batean izan zen, bere dendan, nerbitarrak menperatu zituen egunean. Begira, leku honetan sartu da Kasioren puñala. Begira ze urratu egin duen kaska erratsuak. Hemendik barrena sartu dio puñala bruto txit maitatuak, eta bere altzairu madarikatu ateratzean, begira, nola jarraitu zaion Zesarren odola, zalapartaka, atetik irten nahian bezala, jakiteko bruto zen ala ezain krudelki ateioka ari zena. Ze, dakizuenez, bruto baitzen Zesarren aingerua. Pentsa, hoi ainkoak zeinen biziki maite izan zuen Zesarrek. Hau izan zen denetan zastadarik krudelena. Zeren Zesar nobleak ikusi zuenean, puñala sartzen ari zitzaiola, eskergabekeriak menperatu baitzuen, traidoreen besoek baino indar handiagoz. Orduan, leher egin zuen beraren bihotza altsuak, eta burua mantuan bildurik, Pompeioren estatuaren oinetan erori zen, zina denbora guzti horretan odola zeriola egontzen, han erori zen Zesar handia. Zer horkera izan zerura, ene aberkideok. Orduan, ni eta zuek eta gu denok erori ginen, traizio odolzalea gure gainetik garaile ateratzen zen bitartean. Orain negarra egiten duzue. Eta igartzen dut gupidaren ozkada nola sentitzen duzuen. Bihotz zabaltasunezko tantak dira hoiek. Arima onberak. Nolatan negar egiten duzue Zesarren toga zauriturik ikusteaz bakarrik. Begira ona, hemen dago bera. Ikusten duzuen ez traidoreek zatiturik. Ikuskizun tamalgarria. Zesar noblea. Zoi gaitzeko eguna. Traidoreak, bilauak. Ikus mira odoltsua. Mendekatuko gara. Mendekua. Zoa zor barrena. Bilatzera, erretzera, kiskaltzera, hiltzera, deusestatzera. Ez utzi bizirik traidore bakar bat. Zaudete aberkideok. Izilik hor, entzun Antonio prestuari. Entzungo diogu, jarraituko diogu, berarekin hilko gara. Adiskide zintzok, adiskide xamurrok, ez zaituzte eta saldarazi nahi erreboltaren gainezkatzeain bapatekora. Egintza burutu dutenak, jatorrak dira. Nik ez dakit zer nolako irain bereziak jasan zituzten hau egitera bultzatzeko. Zuhurrak eta jatorrak dira. Eta zalantzarik ez dut, arrazoi ez erantzungo dizuetela. Ni, adiskideok nator zuen bihotzez nagusitzera. Nien naiz izlaria, bruto bezala. Baizik eta denok ezagutzen hau zuenez, gizon arrunt eta irekia, neure adiskidea maite dudana. Eta beraiek oso ongi dakite hori, jendaurrean hitz egiteko baimena eman didatenek. Zeren ez baitut testu idatzirik, ez hitzik, ez kemenik, ez trebetasunik, ez etorririk, ez mintzamenik gizonei odola irabiazteko. Ni honez honean baizik enaizari hitz egiten. Zeuek dakizuena besterik ez dizuet esaten. Zesar maitearen zauriak erakusten dizkizuet. Gaixoak. Aho gaixo mutuak. Eta nire ordez hitz egiteko eskatzen diet. Baina ni bruto banintz, eta bruto Antonio balitz, barrena asaldaraziko lizuekeen Antonio bat legoke. Eta mi bana jarriko luke Zesarren zauri bakoitzean, Erromako harriak berak ere errebolta eta mutinera mugiarazteko. Erreboltatuko gara. Bai, guazen! Guazen brutoren etxea erreko dugu. Goazenaga, zatozte konspiratzaileen bila. Baina entzuidazue aberkideok. Entzuidazue oraindik hitz egiten. Xildu! Entzun Antoniori. Bai, entzun Antonio txit nobleari. Zer da hori adiskideok? Ez dakizue zer egitera zoazten. Zertan irabazi du Zesarrek modu horretan zuen ongi nahia. Ez dakizue. Esan egin behar dizuet orduan. Aztu altzaizue aipatu dizuedan hilburukoa. Egia handia da. Bai. Hilburukoa. Bai, hilburukoa. Itxaron dezagun ingurukoa entzun arte. Hemen dago hilburukoa.
Zesarren zigilupean. Erromatar irikide bakoitzari 75 drakma ematen dizkio. Zesar txit noblea, mendekatuko dugu bere horren eriotza. Zesar gurenak. Zilik! Gainera, bere pasealeku guztiak utzi dizkizue. Bere glorieta pribatuak. Tiberren oraindiko egietan landatu berriak diren bere lorategiak. Zuei eta zuen oinordekoei, betirako. Paseatzeko eta gozatzeko leku publikoak. Hori izan da Zesarra. Noiz sortuko da beste bat parekorik. Inoiz ez, tira, guazen, leku sakratuan erraustuko dugu gorpua, eta zukondarrarekin traidoren etxeak erreko ditugu. Erabazue gorpua. Guazen suaren bila. Irauli aukiak. Irauli eserlekuak, leioak, dena. Hemen gero bizitza amets. Hemen, irakuriko dizu eta pur bat nondik norakoa, luze zamarra da, foliotxo bat. Bizitza amets antzeslana literatur mugimendu barrokoari atxikitzen zaion obra da. Calderón de la Barca autore espainiarrak idatzi zuen 1635 urtean, eta Xabi Paiak ekarri du euskarara 2012an. Argumentua. Segismundo da obraren protagonista. Jaio baino lehen patuak jakinarazi zion haren aita Basiliori, Poloniako erregeari, seme horrek hondamendia ekarriko zuela erresumara. Eta hala gertatu zen, Segismundoaren ama hil egin baitzen bera jaio eta berehala. Eta Basilio erregeak izututa mendia artean eskutaturik zegoen dorretxe batean itxiarazi zuen semea, Segismundo, Klotaldo agurearen zaintzapean. Basilio erregeak, beste semerik ez zuenez, erabaki zuen bere gorteko dama bat, Estrella izenekoa, Astolfo Moskoviako dukearekin eskontzea, tronua utxik gera ez zedin. Baina Basiliok aukera bat eman nahi izan zion semeari, jauregia ekarrarazi zuen lotan zela, ikusteko benetan ankerra eta bihozgabea zen, patuak esan da bezala. Segismundok, esnatu zenean, tiranoen antzera jokatu zuen. Morroi bat bota zuen leiotik bera. Rosaura bortzatzen saiatu zen, eta Klotaldo zauritu zuen, agurea bere alaba Rosauraren alde jarri baitzen. Semearen portaera ikusita Basilio erregeak dorrean itxiarazi zuen berriro, lotan oraingoan ere. Eta Klotaldo zaindariak sinarazti zion Segismundori gortean bizi izandako guztia amets bat izan zela. Gortean gertatutakoaren ondorioz, herriak eta soldaduek Segismundo printzearen berri izan zuten eta haren alde jarrita, armak hartu eta dorretxera joan ziren askatzeko asmotan. Segismundo askatu eta erregearen gana eraman zutenean, printzea bihozbera agertu zen bere aita Basilio erregearekin eta errege izendatu zuten. Segismundo. Obra honen emakumezko protagonista Rosaura da, Klotaldo noblearen alaba sekretua. Rosaura Moskoviatik Poloniara etorri zen, gizonez mozorrotuta, Astolfo dukearen atzetik bere jatorri noblea frogatu nahian. Astolfok abandonatu egin baitzuen bere jatorri iluna zela eta, naiz eta Rosaurarekin maiteminduta segitzen zuen. Poloniara iristean Rosaura zalditik erori zen hain zuzen ere Segismundo preso zegoen dorretxearen ondoan. Segismundo Rosaura deskubritu zuenean hiltzen saiatu zen, baina Klotaldok bizia salbatu zion alabari. Rosaurak lortu zuen gortean sartzea neskamez mozorratuta, eta Segismundoren alde borrokatu zen helburu garbi batekin. Eragotzi nahi zuen Astolfo Estrellarekin ezkondu eta errege bihurtzea. Rosaurak azkenean
behin bere jatorri noblea frogatuta lortu zuen Astolforekin ezkontzea, eta Segismundo erregea berriz Estreiarekin ezkondu zen. Orain, irakurriko dugun testua, 3. ekitaldiko 8. agerraldiari dagokio. Rosaura eta Klotaldo aita alaben arteko elkarrizketa da. Rosaurak, zeloak eraginda, Astolfo hiltzeko eskatzen dio Klotaldori, oraindik espadaki ere bere aita dela. Baina Klotaldo ez dago prez. Astolfok bizia salbatu baitzion Segismundo printzea bera hiltzen saiatu zenean, eta zorretan sentitzen da Astolforekin. Zuekin Rosaura eta Klotaldo. Argi dago, ezta? Norden. Eskerrik asko. Horrela, hau ez duzu behar, ez? Kolko barruan gorderik duzun ausardia oihartzun bada ere, niri entzun. Dena gerra da, badakit. Badakizu heldu nintzela umilki Poloniara. Eta soilik, zu izan zara babestu nauena. Horrela esan zenidan, enezan jelosiarek jaregin, eta mozorrotunen din Astolfok ikusez nazan. Gauza da, ikusi nauela. Iraintzen nau egunero, ni ikusi eta gero Estreia ikusten duela lorategitxo batean. Nik horko giltza lortu dut. Horrela, utz dezazun zuk nire ohorea pakean. Itzuliko zara ondoen, indartxu, ohoretxu, fin, haren eriotzarekin, ni mendekatu ondoren. Hala da, ez dut ukatuko, ikusi zintudanetik, Rosaura zerorrengatik, zure zotinak lekuko, prest egon naiz, denerako. Lehenbizi saiatu nintzen zure jantzki urakentzen, Astolfok ikusterako, zure jantziz ikusteko. Ohorea irain bihurtzen duen izua hain zuzen, ez harinki epaitzeko. Hasia nintzen prestatzen, hasia nintzen pentsatzen, ez zegoela irainik zuregatik konpontzerik Astolfo espanuen hiltzen. Ideia eroa zinez, halako burutamenik, naiz errege izan barik oso gustuko izanez. Hiltza erabaki nuen, baina Segismundok berdin egin nahi zuen nirekin, eta Astolfo etzen bausartu, ni babestera zeharo, bion artean jarririk beldur ororen gainetik, ausardiatik arago. Hartan, esker on baldintza zor diodaneanari, niri eman didanari nola kendunik bizitza. Alatan, bitan banatu zaizkit nahia eta ahala. Zuri eman dizudala eta ari aldiz hartu, nola bereizi biok, nola lagundu behar dut. Zuri eman da, zor dizut, ari hartuta, zor diot. Beraz, ekintzen hautapen horrek enaunia setzen, neu ari bainaiz hain zuzen egiten eta jasaten. Utzi da zu oroitarazten. Gizon ospetsuak behintzat, ematea du saritzat eta hartzeak gutxi espen. Atxarre horren arabera, gorde eskerron baldintza. Eman dizuna bizitza izan baldin bada bera, zeuk niri berdin eginik, hark zure noble izaera behartu du makurtzera, neuk pizteko aukera emanik. Hark iraindu egintzaitu, eta nirekin zor bat duzu. Zuk niri eman baitidazu, ari diozuna hartu. Hortaz, zatoz konpontzera Andre honen ohorea, ez errezpaita hobea, ematetik jasotzera. Berez emailea denak nobleen gizan diar du, baina eskerturik behar du, ezer jasotzen duenak. Ni emailea nauzunez, eskuzabaldein ninteke, eta berdin izan nahi nuke eskerronekoa izenez. Utzi eskerdun gizon fin zein liberala izaten, jasotzen eta ematen, ondra lortzen baita, berdin. Bizitza eman zenidan, eta eman bitartean esan zenidan, artean irainik izanik nigan, enuela izango bizirik. Zugandik deus jaso gabe, enaiz bizitzaren jabe, eriotzerena baizik.
Eta izan behar baduzu lehenbizi liberala, entzun dizudan bezala, niri bizitza emaidazu. Eman ez didazun gixan, ematea da gehiago, liberala izan lehenago, eskerduna, gero izan. Ados, liberala izanik nire ondasunak emango dizkizut, haiekin ondo bizitzeko lain emanik. Zuk nahi duzun konbentu hartuko duzu etxetzat. Delitu goxearentzat, horra, babes sakratua. Erreinua zatiturik denean malur artean, ezpainuke nahi kaltean jardun noblea izanik. Hala izango naiz, egun erreinurako leiala, zuretzako liberala eta Astolforen eskerdun. Esan bat, egin mesede, ez diogu inori esango, enukeen gehiago egingo zure aita izan da ere. Nik, aita bat zeintuzket zu, jasango nukean iraina. Nire aita etzara, baina. Eta zer egin nahi duzu? Dukea hil. Hau da, dama. Eta aita ezagutu barik, ba, aldu alako ausardiarik? Bai. Zer duzu akulu? Fama. Laster Astolfo izango da... Ene horea, haren min. Errege, estrellarekin? Laster duazken denbora. Eromena da. Badakitx. Gainditu? Ez inordea. Bizitza eta ohorea baietz galdu. Ziurrenik. Zer nahi duzu? Ene eriotza. Hori ira da. Ausardia, horea. Astakeria. Garbizia, amorru hotza. Segi ez dezazun minez alferrik nabil? Alferrik. Nor lagunduko dizu? Nik. Bakerik ez? Bakerik ez. Beste biderik ote da? Beste bide bat, galtzeko. Egon, galtzera joateko, seina, goazen batera. Bueno, eta jarraian hirugarren irakurketa. Artea komedia bat da. 1984 urtean idatzia. Jasmina Reza idazle, aktore eta dramaturgo frantsesaren obrarik onenetakoa da. Euskarara Julia Marinek ekarri zuen 2006an. 40 bat hizkuntzatara itzulia, munduko antzokietan gehien antzeztu den obra garaikidea bihurtu da. Eta arrakasta handia izan du taularatu den herrialde guztietan. Euskal Herrian adibidez, Donostia saria irabazi zuen 2006an, eta Ercilla saria 2007an. Adiskidetasunari buruzko tratatu sakona da. Barre artean, 3 lagunen miseriak agerian uzten dituena. Sergiok kuadro txuri bat erosi du, eta horrek sutan jarri ditu bere bi adiskideak, Marcos eta Iban. Aitzakia ederra 15 urteko harreman bat pikutara bialtzeko. Hemen irakurriko dugun testu zatia 5. eszenaren hasiera da. Elkarrizketa bat da Sergio eta Marcosen artekoa. Nire ustez ez da zuria. Nire ustez esaten dudanean objetiboki esan nahi dut. Objetiboki ez da zuria. Ondo zuria du, eta marra grisaska batzuk. Gorri pixka bat ere badu, argi-argia. Era bat zuria balitz elitzaidak gustatuko. Marcosek zuria ikusten du, motza baita. Marcosek zuria ikusten du, zuria dela tematu delako. Ibonek ez? Ibonek ikusten du ez dela zuria? Marcosek nahi duena ikuste dauka. Joan da dira pikotara. Prestago, barre egiteko? Bota. Iboni gustatu zaio kantriosa. Non dago? Ibon? Atriosa. Ikusi nahi du berriro? Ekartzak. Banekian eskatuko idala. Ibonek segituan ulertu zian. Ez diagu egun osoa emango gai honetekin, bizitza laburra duk eta. Irakurri alduk, liburu hau? La vida feliz, Seneca. Irakurtzak, maixulana duk, modernoa oso. Hau irakurrita ez daukak beste ezeren beharrik. Nik orain ez zeukat irakurtzeko astirik, konsulta dala, hospitalea dala edo bego dala, orain erabakidik astebururo ikusi behar ditu dala aurrak. Begoren teoria berria. Aurrek aitaren premia dute. Ba hori, ez zeukat astirik, apainkerietarako. Bai, pinturarekin ere hala gertatzen ari zaik.
ire mesederako, forma eta kolorea baztertu dituk, zaborra besterik espaitira biak. Bai, baina gain aukire Guggenheim hori ere estimatzeko, bere 2.864.000 titanio plakatxo eta guzti. Atsegina duk. Ez dik zipitzik balio, badakik. Horrek ez dik, zer ikusirik, agian nire antriosak ere putza baliodik biharko egunean. Badakik, gogoeta egin diat. Gogoeta egin eta nire ikuspuntua aldatu diat. Lehengoan autobidean gidatzen ari nintzela, irekin pentsatzen aritu ninduan, eta esan nian nire artean, Aizak, Sergiok egin duena baliteke benetako egintza poetikoa izatea. Ez aldaera bat poetikoa, kuadro hau, hain modu inkoherentean erostea. Hori du sentiberatasuna hori. Gozo ator gaur, ez haute ezagutzen. Ez, benetan, mea culpa. Mea culpa zergatik. Biztera legia naizelako. Urduri nabilek, gauzen lehen planoa bakarrik ikusten diat, eta edo jakinduria falta diat, ala nahiago baduk. Irakurtzak Seneka. Horra, ikusten? Hor daukak adibidea. Orain esan didak, irakurtzak Seneka. Eta horrek sutan jar nazakek. Gai izan itekek nire honetik ateratzeko, ik elkarrizketa honetan esan dualako irakurtzak Seneka. Zentzugabea du. Ez, baizea, ez duk zentzugabea. Ez ez? Ez. Iri iruditu zaik... Nik ez diat esan nire honetik atera naizenik. Ik esan du gai izan naitekeela... Bai, baina gai izan naitekeela. Gai izan naitekeela ire honetik ateratzeko, eta ulertzen diaz, irakurtzak Seneka horretan iruditu zaik arrokeria zegoela nire aldetik. Ik esan dirak jakinduria falta duala, eta nik erantzun diat irakurtzak Seneka. Nazkagarria. Bai, pixka bat, bai. Begi bistakoa duk jakinduria falta duala, ze nik ez diat esan irakurtzak Seneka. Baizik eta irakurtzak Seneka. Noski. Egia esan, umorea galtzen ari ez. Balitekek. Ez daukak umorerik, Marcos, ez daukak bat ere. Lehengoan, itaz ari ginela, guztiz ados geundean horretan, Ibon eta biok. Umorea galdu duk. Non demonte sartu du, gizona. Ezin sekula garaiz iritsi, ez gaitu pelikula ikustera iritsiko. Ibonek uste du umorea galdu dudala? Ibonek uste dik eta baita nik ere, aspaldiontan umore pixka bat falta zaiala. Elkarrekin egon zineten azken aldian, Ibonek esan zian asko gustatzen zitzaiola ire kuadroa, eta niri umore pixka bat falta zaidala? Bai, kuadroa asko, ala esan zian, eta bene-benetan ari zuan, Zer eiz, hartzen? Ignatia. Orain homeopatian sinistel du? Ez diat ezertan sinisten. Ibon izugarri aldatu duk, ez da? Katxalin ere bai. Ezkontza horrek, jan egingo ditik biak. Balitekek. Paula, ondo dabil? Oso. Barkatu, hor utzi behar alduk kuadroa. Ez zakiat, ez diat erabaki horrendik. Hor, nabarmen agian. Markoa jarri behar diok? Ez. Zergatik? Ez zaiolako jarri behar. Ez? Ez, artistaren nahia. Ez zaiok mugari jarri behar. Badik berezko ingurua. Ikustalduk. Zer, esparadrapua? Ez duk, ez kraft paperaren antzekoa duk, artista berak egina. Bitxia duk artista esatea. Eta ze nahi duk esatea? Artista esan duk, pintorea esatea huen, edo nola du izena, Atrios. Antrios, bai, eta? Eta artista esaten duanean, bazirudik, ezekiak, tira, berdindik. Zer pelikula ikusi behar dugu? Behingoagatik ondo legokek zerbait mamitsua ikustera joatea. Amartertiak, emanaldi guztiak asita zede gara, sinisti zeina du, zereginik ez duen pertsona bat berandu iristea beti. Ze esan behar duen?
artista esaten dudanean, bazirudik... Txatxukeri bat bota behar nian. Esan. Artista esaten duanean, bazirudik izaki ukiezina dela, edo jainko moduko bat, edo... Bai, niretzat, ala duk, jainko bat. Ze esperuen ba, alako dirutza hankabiko arrunt bat ematea. Ez, noski. Astelenean Reina Sofian izan ninduan. Bakik zenbat antrios dauden Reina Sofian? 3. 3 antrios. 3, Reina Sofian. 3. 3 antrios. 3. Zenbat? 3. Eta nireak ez digutxeago balio. Aizak, proposamen bat, Ibon ezpada gertzen minutu bat baino lehenago, joan egingo gaituk, Jatetxe Galiziar zoragarri bat ezautu diat. Zergatik hago hain urduri? Nire nago urduri. Urduri hago? Nago urduri. Ara, bai, urduri nagok, Onartez nire iruditzen zaidak Ibonen axolagabekeria. Hitza betetzeko daukan ezintasun hori. Egia esan, nirekin hago amorratuta. Baina Ibon Gizajoarekin ordaintzen ari aiz? Ibon Gizajo, adarra jona da. Iken hauka amorrarazte, zer dela eta amorrarazi behar naukik? Amorrarazi egiten hau. Egia da. Amorrarazi egiten hau, bere tonu melenga hori. Irribarre jakintxu hori, izguztien atzean. Badirudi, aleginak egiten ari dela, atsegina izateko. Lasai, lasai, ez hartu alako lanik. Antriosa erosi dudalako ote da? Antriosa erosi zenak sortu du ezin egon gure artean? Antriosa erosi, Markosen baimenik gabe, hau sartzea ere. Ez dit bat ere axola, Markosen baimenak. Markos, 5 axola, hiri baimenak. Moderatzailea falta dago, ondo? Non da bil, Carlos? Bueno, moderatzaileak udaletxera itzuli behar izan du, itzultzaile lanak egitera, beraz parkatuko dezue. Baina galderen tarte irekitzen dugu zuentzako, eta nik mikrora pasako izue besterik gabe. Beso altxa eta hurbilduko naiz. Bueno, ni gogoarekin gelditzu naiz. Ikusten un erlojua baztijoa laurrera, baina baina ikusten dut badagoela. Gelditu naiz bi gauza esateko gogoarekin. Bata da, bueno, eta bila dira, sekulako erronkak euskeran dauzkagunak eta antzerkiarekin zerikusi oso zuzena dutenek. Bata da, oraindik euskal prosa, Xabierrek uste zerbait komentatu duela horretaz, euskal prosa oraindik heldu gabe dagoela entzuten dugu askotan, eta ez dakit oso ondo ulertzen dugun hori, zer den euskal prosa heldu gabe egotea. Xabierrek esaten zuen urteak behar izaten direla hizkuntzak normalizatzeko, eta prosarekin gertatzen ari zaigu bi prosa molde diferentekin gabiltzala, ze idazten dugu modu batera, gehien bat hitzordenari dagokionez, modu batera idazten dugu eta beste modu batera hitz egiten dugu. Orduan, antzerkian zer gertatzen da, lehendabiziko moduak idatzizkorako erabiltzen dugun modu horrek ez duela balio aktorearen ahoan jartzeko testu hori. Eta oraindik ere definitu gabe daukagu oso ondo ahoz aritzeko, esatezko testuek ze ezaugarri edo behar dituzten, ez? Eta nik uste zerikusi handia daukatela batetik hitzordenarekin, bestetik erlatibozko esaldien erabilera gehiegizko batekin, eta iruditzen zait oraindik ere horrelako asko ikusten ditugula antzeslanetan. Oso lotuta gaudela oraindik paperari. Eta beste erronka ikusten dudana da, prosodia ere aipatu da mai honetan, eta prosodia da hizkuntza bakoitzak dauka bere kantatzeko modua, bere melodia propioa,
eta hori euskeraz normalizatu gabe dago. Eta orduan, pentsazazue aktorentzako eta ze lan handia den hori, ez? Normalizatu gabe dagoen hizkuntzaren parte batean, haiek izan behar dute eredu eta defendatu behar dituzte obrak eta, ez? Horregatik leheno esaten nuena, iruditzen zait bi alde horretatik lan handia egin beharra daukagula, eta aktorea ezin dela bakarrik utzi horretan. Lagundu behar zaiola bai auskerara ekartzen testua, demora guztian moldatzen entzun erresagoa eta uler errezagoa izan dadin, eta naturalagoa. Izan dadila hizketa librean arituko bagina bezala, ez? Eta bestea, esateko orduan, normalizatu gabe daukagun arlerdi horretan ere, azkenean egin behar dugu naturaltasunaren deskodetze bat, normal hizketan ari garanean nola kantatzen dugu. Nola egiten dugu hori, deskodetze hori gero berrirore testuaren gainean kodetzeko, eta naturaltasuna lortzeko hizketan ari garenean. Bueno, ni ados nago horrekin, baina puntatxo batzuk ikusten dizkiot. Egia da, nik bietan oso garbi daukat literatura unibertsaleko sailerako itzultzen dudanean, hor bai euskararen arau guztiak bete behar ditu dela, azken batean, suposatzen da lan horiek nolabait referentziazkoak direla, baina esan beharra daukat adibidez, Calderonen lanean nahita akatsak ere egin izan ditu dela. Calderonek ahapaldi batean, errima ondo egokitzeko gaztelaniaz, azentu aldatzen dio hitz bati, eta aunque esaten du. Eta ez aunque. Eta hori ez da zuzena. Eta bere garaian ere etzen zuzena, eta begiratu nuen hori alazela, eta etzela esaten. Beraz nik alegin egin nuen euskaraz, ze berri den beharrean, ze berri dan jartzeko, eta hala publikatuta dago. Horrekin esan nahi dudana da, egia da antzerkia badela mediolekto bat neurri batean. Guk ikusi dugunean hemen Julio Cesarren egoera, esklamazio horiek ez dira akaso bizitzari egokituko dizkiogunak, eta mediolekto bat dago, antzerkiak sortu behar duena, telebistak arranopola eta horiek guztiak sortzen dituen bezalaxe marrazki bizidunetarako, antzerkiak izkera bat ere sortzen du. Arazoa da, ze izkera izan behar den, eta nola, nik neuk askotan hau itzuli behar nuenean, Calderon itzuli behar nuenean, momentu batean pentsatu nuen, Ingalaterran izan naiz batez ere, eta han antzerki pila bat ikusi dut. Han silabako purua ez da garrantzitsua, itzulpen poema batean, ez bada azentuaren urrenkera. Shakespearen pentametroa ez da zenbat silaba dituen, baizik eta noiz tokatzen den azentua hitz bakoitzean. Eta orduan hemen nik pentsatzen nuen, igual aplikatuko du txiardegi, plus 2 minus bat, baina hori pentsa ez dina da, gero aktoreak nola egingo du, hori ikusiko du, nabarituko da, lortuko da, eta ez du zertan, azken batean hori horretan bat natorrera bat. Ez daukagulako normalizatua, eta ez hori bakarrik. Nik neuk, eta hau gehiago da multimedia komunikazioan ere ibiltzen naizenez, labur-labur euskara 3 taldetan banatzen dut. Esango nuke gaur egun komunikazioan eta antzerkian ere betetzen da 3 euskara mota erabiltzen direla, eta telebistako programekin lotuko dizkizu eta harin. Badago euskara normatibizatzaile edo arau emaile edo arau jarraitzaile bat, eta Goenkalerekin lotzen dut hori bereziki, eta esango nuke helburua dela, arau batzuk daudela euskaltzaindiak jarriak eta euskara batasun batera doazenak, eta horren sustatzaile diren programak direla edo lanak. Baina gero badaudere euskara normalizatzaile kualitatiboak, eta dira, euskarari kalitatea egozten diote, eta egozpen hori edo lan hori egiten da, adibidez, kalitate hori banatzen da dialektoentzat. Eta euskalkiak dira kalitatezkoak. Eta horregatik adibidez, Upa Etxebeste pelikulak osorik euskalkia du nagusi. Edo Guazemankek horren aldeko apustua egiten zuen nabarmen. Eta kalitate hori ematen zaio. Eta hirugarrenak, nolabait ez dakit asko teorizatu dudan parte hau, baina Goazen telesaila ikusi baldin bazuen norbaitek, edo Anfitrioi berezia filma, badaude lan batzuk nire ustez oso argiak direnak, arrazoiak mila izan daitezke, aktorek akaso euskararekiko hainbesteko lotura ez dutela, edo komisario lana hainbesteko ez dagoela, kontua da produktu hori sortuta dagoela. Eta horko euskara da, nik definitzen dut, euskara normalizatzaile kuantitatiboa.
Eta zer da hori, hartu bataz beste gaur egun euskaldunek nolako euskara hitz egiten duten, imaginatu badakit zaila dela, baina egin bataz besteko bat, kopuruaren arabera, jakin non dagoen jende gehiago, eta esan, euskara mota hori, honek ez du ez da txurroz gaindituko, eta halako esaldiak, bai? Kontua da hiru euskara horiek existitu egiten direla, eta badaudela, eta antzerkia batzutan da sinesgarriagoa, besteetan ez, hori da, gidoigintzan make believe eta must believe aldea deitzen zaio, da gidoi batzuetan eskatzen diote entzuleari, sinestu behar dituzu baldintza hauek, guk jartzen ditugunak, eta beste batzuk dira, make believe nik sinesgarri egingo dut, eta zuk egin behar duzu makarra da ikusi. Horretan, zenbat zailtzen den lan hau, nik ez dut jakin nahi, eta ez dakidana da nola segitzen duzuen zuek ontan. Dena dela, nik esan izune, muturretara jungabe ez, iruditzen zait, araua aipatu duzu, eta iruditzen zait, arautzat hartzen ditugula kontu batzu, benetan arautuak ez daudenak, baina pentsatzen dugu idazteko modua horrela dela ez, eta adibidea jarriko dut. Adibidez, hizketan ari garenean, esango duzu, amak esan digu Bilar mendian bazkalduko dugula, lasai asko, ez? Baina gero, hasten zarenean idazten, hasiko ze igual jartzen, amak zera esan digu Bilar mendian bazkalduko dugula. Olako iburuzari nintzen, ez? Zeinek esan du zera hori araua dela? Zergatik ez diogu baimenik ematen gure buruari, ahoz ari garenean lasai asko egiten ditugun gauza, gero paperera eramateko, ez diogu ematen. Orduan, antzerkian, ni papererako, pentsatzen dut ez dutela funtzionatzen, baina papera da, eta denbora gehiago dago, eta artifizialtasun horrek ere badauzka beste margen batzu, baina antzerkirako ez dute funtzionatzen horrelako esaldiek, ez? Hori esan nahi nun. Bai, kontua da, hor mugan norberak non jartzen duen, ez? Egia da, eta handago beste editorianik Tennessee Williams itzuli nuenean, nik izan nuen eztabaidatako bat beste Xabier Mendigurenekin, hori izan, hau literatura unibertsala sailerako da, baina nik libreto bat egin nahi dut benetan. Nik nahiko nuke hau hartu eta hori, hau oholtzaratzeko pausotik oso gertu egotea, eta ez hain zuzen ere lekutan, ez? Azken batean ematen du hori, ingelesez bereizi egiten dituzte terminologian, theater translation da libretorako eta drama translation da literaturarako. Hain bereizita daude, eta nik esan du baino ez du zentzurik, egia da, literaturak berak edo ez dakit sistemak edo dena dalakoak sortu duela. Hortan egia da, eta erabat ados nago nik, zera hori izan dadila ala delako, baino nagusiki eta korapilatu behar denean, korapilatu dadila. Eta tamalez, eta ez dugu aukerarik izan, baino zuk aipatu duzu, beste kontu bada gainera gaztelaniazko obra existitzen denean. Nik oholtzarako itzuli izan dudanetan beti izan da jadanik, normalean edo italieratik edo frantsesetik itzulitako obrak, gaztelaniazko bertsioa egina, eta hori ere emana jakina azken batean, konpainiak nahi duelako obra gaztelaniaz eta euskaraz eman. Eta imaginatu musika batzuk edo referentzia batzuk jadanik, esan dezagun, espainolak direnak, eta horra egokitu beharra ere, eta muga horietan hizkuntzak berak zer egin dezaken, nik enuke dudarik egin horregatik esaten nuen, hor nik zera uste baldin badu baten batek dela bidea, horregatik esaten nuen ez traiziora jo, eta ez izan dudarik, baina behintzat naturala eman. Gogoratzen dut, ikasle garaian eta Don Juan Tenorioren itzulpen batzuk aztertu nituen bere garaian, eta adibidez, deskubritu nuen Portugalen antzerkia itzultzen zenean, oso leku txikian aipatzen zela antzerkian orena zen. Eta interneten uste dut eskuragarri dagoela, baina Julio Dantasek uste dut itzuli zuela Don Joao Tenorio jarri zion, eta jartzen zuen oso handi, versión libérrima de Zorrilla. Bai? Eta hain zuzen ere horregatik esaten nuen, hau da importazio lan bat, azken batean egiten duguna da, antzerki bat beste mundu batetik ekarri, eta jakina, esaten nuen bezala, oso ezberdina da. Ematen dizutena baldin bada libretoa, edo literatur lan bat, DVD-arekin edo DVD gabe. Hau da, ikustean niretzako ezinbestekoa da, benetan gero holtzara eraman behar baldin baduzu, eta ezinbestean
hori, bi lan oso ezberdin dira, esango nuke literatura itzultzeko, translation for the page, esaten dena, hor bakarkako lana dela erabat, baina translation for the stage, edo holtzarako, hor ezinbestekoa dela lantaldea, eta zuk esaten zenuna, igual nik esaldi hau sartu nahi dut, baina gero esaldi horrek ez du funtzionatzen, edo aktoreak beste zerbait behar du. Baina lantaldea da, baina gero egia da hitza ez dela bat ere mimatzen. Hori izango litzateke jantziekin egitea, ez dakit, deitzen dituzu pertsona bati jantziak diseinatzeko, eta bozeto batzuk egiten ditu, uzten ditu zuzendariaren eskuetan, eta zuzendariak eta aktore jose behar dituzte jantziak, ez da? Horrelako zerbait egiten da hitzarekin, ez? Nire ustez asko ere etekin handiago atera diezaiokegu, ateratzen dioguna, baina. Egia da kasuaren arabera izango dela asko, nik euskarara itzulitako azkenengo lana ikusi dudana gauerdian dela esango nuke, a medianoche, eta esango nuke euskarara asko gustatu zitzaidala, ez dut jakina jatorrizkoa ikusi, esango nuke kantu batzuk zeudela, eta kantuetan akaso sumatzen nuela, kantua ja da, laberintorik laberintoena, itzulpena egiteko, baina gainerakoan berehala ikusten da, nire ustez oso garbi gelditu behar dena itzulpen bat, antzerki bat itzultzen denean da, itzultzailea garrantzitsua dela, eta okerrez panago Stanislavskik berak esaten zuen aktore batek bere hizkuntzaren zirrikitu guztiak ezagutu behar ditu. Azken batean zertarako bestela inbeste emozio landu eta personajearen baitan inbeste sartu eta garatu, gero hizkuntzaren ñabarduren bitartez edo ñabarduretan ez bada gehi izango emozio horiek transmititzeko. Bakaso itzultzaile bat izan liteke itxumutil edo laguntzaile horretan, ez? Aurretik idatu edo ñabardura horiek ziurtatuko dituena, eta ez dezagunaztu oraindik herri honetan normalizazioa izena daukaten sailak ditugula. Osea, ez gaude normalizatuta, eta beraz, anormalizazio horrek irauten duen bitartean, edo egoera horrek irauten duen bitartean, ezinbesteko izango da laguntza ekstra hori izatea. Juliak aipatu duen gai hori, nik beste leku batetik bizi dut azken aldi honetan. Gu ari gara aspaldiko urteetan irakaskuntzarako estilo liburu moduko batzu prestatzen, eta gur hor ahoskera arazoa planteatzen ari gara. Kontua da, eskolan ahotsgoraz testu bat nola irakurri den irakasteko gaitasun mugatu baldin badugu, ikaslek zer ikasiko dute, gero teatro azken batean talde txiki batek momentu batzutan egingo duen zerbait da, baina askoz gehiago behar du ahots goraz irakurri behar izatea, gauza batak besteari eta gure arte. Bueno, arazo hori daukagu eta ari gara ikusten ze arau mota eman dezakegun, nola egin dezakegun hori. Eta egia esan, topo egiten dugu betiko kontuekin. Gu proposamen batzuk pentsatzen eta ibili gara, eta euskaltzendiari eskaini ere bai, zenbait gauza, horretarako batzorde badago, urtea daramatza, baina nik uste dut bildur haundi badiotela arautzeari, gaia. Nik uste dut ari direla denbora uzten, denbora berak, eskilok esaten duen bezala gauza, dana bere lekuan jartzen omen ditu denborak, harako batean bere lekua bere zetorriko eta zaion. Nik uste dut hor zehozer gehiago egin behar dela, eta askotan esan izan diot Juliari ere, ezinbestekoa dela, eskolan begiratu egunero zenbat testu irakurri beharko lirateken egoki, ahots goraz, eta ez dago, egiten da aldan bezala. Buruak edo irakasleak, bere zalantzakin, begiratu zenbat irakasle mota dagoen, eta kontua da, askotan eskatu dugula hau, baina dirudienez ez dago helduta fruta hau oraindik. Eta ez dakit noiz helduko den, baina hori arazo handi bada. Oinarrizko erabileran arazo baldin baditugu, teatroan dudarik ez. Bere garaian, eta beste gauza batera pasatuz, Arestik egin zuen proposamen bat, 72an edo uste izan zela, esan ez teatroa egin behar zela herriko jendearen hizkuntzan eta handi 2 urtera aldatu zuen iritzia. Esan zuen, batu batean egin behar dela, nahiz da horrek bere zurruntasun bat kendu behar zaion eta erantzi behar zaizkion. Askotan idea bat izan dezakegu, baina gero praktikak idea hori edo aberastu aldarazi egiten. Digut horrela izan behar du. Ni neuk ere gaur egun
itzuli beharko banu Julio Cesar, entzun dituan gauza batzuk aldatuko nituzke dudari gabe. Zergatik, nire ustez, komunikazio aldetik egokiagoa direlako hitz batzuk. Ni orduan garbizale xamarra nintzen, ikusten dudan. Ez nik aurreko egozten nien garbizalekeria, baina neu egiten nuen gauza bera. Ez hitz berberekin. Ni ez nintzen aranista, hitz asmatu berezi horiekin. Baina bilatzen dituen askueren hildotik eta barritz oso jatorrak ustez, baina ez zirenak egunero kalean erabiltzen zirenak eta jendeak. Udan, dano pasatu ditugu lako sukarrak eta teatroen hori nabarmentzen. Eta gero, hizkuntzaren zahartze badago. Orain dela 30 urteko testuak hartu, eta atzo edo azken urteagoetan edetzitak batzuk, hizkuntzaren mugimentua dago, hizkuntza mugimentuan dago. Bibliaren itzulpenen esaten ziguten, 10 urtez behin justifikaturi dagoela itzulpen berri bat egitea. Kalkulatzen dutelako, 10 urteko epe horretan, hori orain dela urte batzuk. Internet ezagutu dugunetik, horrek abiadura asko zandiago hartuko du. Beraz, hizkuntzaren elementuak mugitu egiten dira, eta zeharo berregin behar dira testuak alderdi horretan. Zaharkitze batzuk, eta gero modak ere badauzkagu, izugarriak, euskararen baitan moda asko dago, hitz batzuk jartzen dira moda, da modu guztiak erabiltzen dugu, gero pasatzen da moda, beste hitz batzuk erabiltzen ditugu. Orduan, badauzkagu fenomeno batzuk, hizkuntzaren abiadura hori eta hizkuntzaren aurrera bide hori ondo maneiatzeko elementua behar ditugu, ez dauzkagu beti. Eta pixka bat intuizioz aritzen gara. Eta batzuetan asmatzen da, eta gero gaia nolakoa den. Testu batzuk, ezberdina zen, nik La vida es sueño garai batean ikastetxean antzestu nuen gaztelaniaz, noski, nire Basilio Arraga nintzen. Eta Jesus Zeberio, ez paiseko zeitzen zen, hori izan, hori izan txekismo. Eta, bueno, hor genbiltzan. 14 urterekin jolako obrak antzesten genituen gaztelaniaz. Ikasten genituen eta inolako problemarik gabe, gure ustez. Osea, hizkuntza hori guretzat ritmo bat zeukan, hitz zahar batzuk bat zeuden, guk ulertzen ez genituenak oso ondo, baina ikasten genituen eta bat. Euskararen barruen prozesu hori nire ustez eskozaz beranduago eta beste erabatera egin dugu. Gaztelania, nahiz eta gaztelania zaharra izan, nahiko estandarizatu eta bere zea bat zeukan. Hitz batzuk ez dira oso ondo ulertzen, esamolde batzuk ere eta testuinguru kulturala ere. Orduan, alderdi horretatik, guk azken urte hauetan egin dugun bideia izugarria izan du. Ni harritutan nago, guk garai batean, Horixeren eskola edo zegoen, ura hartutan, erabiltzen zen prosa, erabiltzen genuen. Eta gero, pixkanaka euskara batuaren bidetik aurrera joan denean, Aresti, Mirande eta jende guzti honen hildotik eta bar, hor aldaketa hundi egin da oso denbora laburrean. Beste kontu bada hori zenbataren edatu den. Eta hori ze sektoretara edatu den. Eskolan, oraindik, niretzako defizita hundia daude eta arau faltan nabarmena. Eta horren mesede ingo linguke, hori gero eta gehiago landuko garen. Oain, egia da ere gaur egun, entzute aldetik, ulermena, entzutezko ulermena asko nik uste dut hobetu dugula hasieran. Hasieran, hasi ginean lehenengo bikoizketak eta itzulpenak egiten, euskalkiaren presentzi izugarri izan zen. Bizkaian protesta bat zeuden, esatzen zelako, baurak ikuskera zala, ez da zala, eta arazoak, oin euskalki kulturiz da, aipatzen hain beste erabatera, lehen aipatu duen zela Xabierrek, beste erabatera, aipatzen da. Baina nik uste dut hor, pauso asko eman ditugula, batzuk nahiko ondo eta finkoak, ni beste batzuk oraindik kilikolo daudela. Eta ikusiko dugu, aurrera joan behar da, ez dago beste. Nik uste dut grekoek ere, modan duen grekoek ere, beren Kazeregus eta beren demotikerekin, izan zuten bi hizkuntza mota oso desberdin du erabiltzearen kontua. Eta, bueno, boiek ere joan dira poliki-poliki, beren pausoak ematen, eta frantsesa berak ere izan zuen, nik ezagik gaia hain ondoa daude nuen nik baino beto menderatzen dutena, baina hor, momentu batean, frantsesa ere oso zaharkitu ditu zen, sektore batek, gizartearen aristokraziak erabiltzen zuen frantsesa, eta zen olako frantsesa erabiltzen zuten herriko jendeak, eta guk hori, historia hori danak ondo emateko teatroan lana handia egin beharko dugu, baina ari gara egiten ikusten dut, beraz. Etorkizuna nire iruditzen zait erosoagoa izango zeigula itzultzaile, baina lana gogorra dela inor ez dukatzen. Nik bizpahiru lagun ikusi ditudan ez erlojuari begira bakarrik esan nahiko nuke. Nik askoz lasaiago hitz egingo dudala Calderón de la Barcaren La vida es sueñoren itzulpenari buruz,
uztailaren 23-24an Euskal Herriko Unibertsitateko udako ikastaroetan, itzulpenari buruzko ikastaro bat izango da, eta hor aukera izango dut, saio oso bat, itzulpen horri buruz hitz egiteko, eta hau da, besterik gabe aprobetxatzen dut, egia delako burutik 1000 gauza pasatu zaizkit, konparatu dut nola itzuli izan duten frantsesera, nola itzuli izan duten ingelesera, ze zailtasun berezi, eta baina gaur ezinezkoa zen horri guztiari buruz hitz egitea, beraz, norbaitek aukera baldin badu Santiago bezpera horietan etortzeko, badaki. Galderarik edo norbaitek? Zeat animatzen? Di animo pixkat emate aldera, biri esan duzunez, ez dezula ikusten kalderon euskeratuko denik edo holtza gainean, Kataluniako antzerki nazionala, 98an abiatu zen, beraz 17 urte daramatzate, eta alkalde Zalamea oraindik ere gazteleraz ematen dute, eta gu baino normalizatu daude, ez? Euskal Antzerki Nazional batek lagunduko luke itzulpengintza holtzara eramatea? Dudarik gabe, baina eske niretzat lagunduko luke ere ahozkoaren estandarizazioak, hain zuzen ere hori Eiman, Andres Alberdi eta konpainiarekin, hor ezinbestekoak diren urrats batzuk egin behar dira. Niri egia esan eta ez enatorrona inoren hautsak arrotzera, baina gaur egun antzerkiaren egoera tamalgarria iruditzen zait. Jakinda, herri honetan, bai antzerki tradizionala, bai, osea, tradiziozko pastoralak eta barrek eta izan dezaketen garrantzia eta zentzua euskal kulturaren baitan, baina baita bestelako antzerkiak ere, bai, osea, hain zuzen ere Arestia aipatu, baina hori Toribio Altzaga, Piarrez, osea, denetarik izan dugu eta asko, jakinda hori guztia existitu izan dela, gaur egun egia da, ez dago ez antzerki nazionalik, ez benetako indar bateraturik eta egia da, hori oso penagarri egiten zait nire behintzat. Antzerti eskola deitzen zitzaion, asmo horrekin sortu zen bigarren aldian. Etxebesteri ez dago aldetzerik intzelako, baina Eugenio Arrozenari bai. Zergatik hori pikutara joan zen, ze hori itzan egun batetik bestera joan. Hori desaktibatze bat egon zen hor, poliki. Eta begiratu, argitalpera nu bugatu ziren, eta talde horrek eman zituen, baina arazo mordo bat bazegoen, eta pikutara joan zen. Hori zen berez antzerki nazional baten bidetik eraikitzen hasi zen zerbait. Baina etzan egon Federik, sinismenik, gogorik, nahi duzune. Segura eskoten hor barrua horret. Hori hile egin zan, azkenean. Hile egin zan, hile arazi zuten edo dana dalakoa. Baina hor aukera bat egon zan, pausoak eman ziren, lan desente egin zan, antzertiren lehengo gauzak argitaratu ziren, eta hor eskola bat eta bere zea guztiarekin, baina zergatik gero hori etzen aurrera goan, hori ere ikertzea izango litzateke, batez ere berriz besteren batean sortzen badaukera, lehengo akats berberak egin ez ditzagun, berria bai, baina zaharrak ez. Baina ematen du hori etengabe gertatuko dala, horren aurretik ere saltzegoen eusko hiztundea. Eta ura ere, hau da, oso bide politak izan dira denak, esaten zu, bada, oinarria hori da, nik neu deskubritu nuenean, oso na, eusko hiztundiak segitu izan balu, seguru gaur egun izango genuela euskera batu adostu bat denari dagokionez. Haize, deklamazio eskola ditzen zidaten. Horregatik, orduan. Hor gerra bat izan zen bitartean, da gerra gauza asko justifikatzen du. Beste hau ez, hau beste momentu bat zen. Beste gerraren bat izango zen. Hori da txarrera, beste gerra klase bat. Hori da tristea. Loraldi betean hasi eta ikusten ari ginenean autonomia ez dakiz zer eta gure gauzak behar genituela eta danok hor, ETB hola sortu zen, Ramon Labien ezarekin, eta horra ibili ginean, eta hor ilusio bat eta gogo bat zegoen. Hori atera zen, baina gero atera dan bezala, bere alde hon eta txar guztiekin. Baina antzerti pikutera joan zen, antzertiren proiektua, aldizkaria bera eta antzerki eskola hori eta dena. Orduan, eta inorketzuen olako protesta ikaragarrik egin, eta ez genuen ikusi, baina hori joan egin zen, eraban zuten, hori. Eta pena ikaragarri, garai hortan nola desagertu zen, datak
parekatu eta zer gerta zitekeen, da nortzuk zeuden agintzen, eta horako gauzak egitea zilegi da, gero bakoitzak aterako ditugu ondorioak. Baina, bai, gertatu da. Gertatu da hori, eta hori triste izan. Horako gauza bat abian jartzea, kosta egiten da. Eta orduan bat zeuden pertsona batzu nahiko egokiak, lanean egiteko preste duenak, eta pena handi bat izan zen. Horregatik, zehozer historia edo gauzaio mobitu beharko benituke jakiteko zer gertatu zen benetan. Horrengoan gertaz da, espero donik egunen batean berriz ere agertuko dela, zerbait norbait agertuko dela. Itxaropen horri utzi beharko dio, ez dela gaizki gaitz. Zer du da, ze behatzietan alde? Behatzietan bai itxiten dute eta utzi beharko dugu. Ordua da. Ontxe behatziak. Eskerrik asko denei.